Xavier. Bai. Gero epingua bukatzen dugunean, zu juntzure tokira jantzi eta ja paso manu ditut. Vale. Hasiko zazuk itxeite eta gero ni banoara itxeitera. Bai, nire joango naiz, baina horrena zu jarri kaskoak eta gero nik aldatu dut. Fernando? Esan ja kareta sartzeko. Agurterdi Derioko pelotalekutik, laugarren aldiz antolatu dute Derion Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketa. 235 pilotarik hartu dute parte, 4 kategoriatan banatu dituzte, kadeteak, gazteak, 22 urte zazpikoak eta nagusiak 8 ordezkari izango ditugu. Beraz, Markinia Semendik eta Galdakaotik 2 pelotari etorriko dira, baina beste 4 herritatik ordezkari bana izango dute. Xavier Santamaria, Bizkaiko Federazioko zuzendari teknikoa daukagu. Ongi etorri, Xavier. Bai, ongi etorri Inigo. Laugarren edizioa eta gainera berezia izango da aurtengoa. Bai, laugarren edizioa eta aurten presidente aldaketa dugu. Gaur arte izan da presidentea Jose Manuel Fuentesek federazioa uzten du. Eta berez, Carmelo Navarreta, gurekin 4 urte lanean eman duen teknikaria, orain presidente rolak hartzen ditu. Lekukoa gero, sari banaketaren ondoren pasako dio lehengo presidenteak presidente berriari, ea aurreko 4 urteetan egindako lanaren parekoa egiteko aukera izaten duen Carmelo Ariz Navarretak. Lehen da biziko protagonistak kantxan ditugu, lehen da biziko 2 gaztetxoak eta haiek zer egiten duten berehala ikusiko dugu. Markina Semendik etorritakoa da Gerriko Gorriz jokatzen ikusiko duguna, Josu Agirre Amailoa, eta urdinez berriz Inigo Atutxa, Zornotzarra. Pelotak aukeratzen ari da zozketa berari egokitu zaiolako urdinez jokatuko duen pilotaria. Eta aldez aurretik zer esan genezake, Xavier, gaur partidu hori buruz? Nik uste lehen da biziko partidu honetan, kadete mailan nahiko parekatu izango dela uste dut. Alde batetik badugu Gerriko Gorriarekin, ondo aipatu duzu moduen Josu Agirre Amaioa, markinarra. 2015ko herriarteko txapelduna, urte horretan ere bakeen azpi txapeldun gelditu zen, eta aurten 2016an kluben arteko eskuzbinakakoan txapeldun gelditu da. Beraz, pilotari trebea, 2. urtekoa, eta erasoan oso ondo moldatzen dela, baita defentsan, eta aurrelari trebea, eta arriskutsua. Bestalde, Inigo Atutxa dugu, Zornotzako pilotaria, lehenengo urtekoa, kategoria honetan nabaritzen da urte bateko aldea, nabaritu ahal izango da, berez ikusten dugu fizikoki apur bat ere alde apur bat badagoela, baina 2016 urte hauetan ere txapela bat badu, Udaberriko txapelketako garain txapeldunaria, eta Agirre Amaioa bezala nahiko pilotari trebe aurrean, eta esan beharra dago txapelketa guztian zehar inork ez diola 10 tanto baino gehiago egin. Beraz, partida nahiko orekatua espero dugu. Hasi da, Atutxaren sakearekin, luze jokatzen hasi dira biak. Datua da, inork ez diola 10 tanto egin orain arte, finalean, orain arte bezain lehiako jokatzen duen batak zein besteak. Bai, final batean beti dau urduritasun tarte hori ez, baina lehen da biziko tantoak tantoetan lasai hartzen badute, nik uste lehenengo tantoetan hobeto santzen dena partiduan irabaziko duela. Aurreneko tanto egiteko pelotaka da dezente jo behar izan ditu Josu Agirre Amailoak, azkenean ezin erantzunik gelditu da 6. kuadroan Atutxa, eta ondo beratzeko aukera izan dute aurreneko tanto honetan. Nik uste Agirre Amailoak pilota igual biziziago bat aterako duela orain,
Inigo alik eta frontesetik urrune mantentzeko, eta gero aurrean bere aukerak aprobetxatuz, ez? Inigo defentsan nahiko ondo ibilten da, baina egia esan apur bat Agirre Maioak, baina apur bat indar gitxiago dugu, eta nik uste hori aprobetxatuko egingo duela Josuk. Pelotekin ez da arazorik izan orain arte, ez? Ez, pilotak ligazka guztian zehar jokatzen duten pilotak dira. Gaur ekarri izan dugu Humberto Alzaga, pilota hautatzailea, baina ez da problemarik egon eta jokatzeko pilotak dira, eta nik uste pilota politak direla. Humberto Alzaga epaile lanetan, ikusten dugu bai afizionatu mailan, bai profesionaletan, baina hautatzaile ere izan da, ez dakit aldaketa honekin lehengo karguan segiko duen, edo ez? Nik uste jarraituko duela, hautatzaile bat federazio baterako nik uste oso garrantzua dela. Lehen, ez gendun egiten hautatzaile funtzio hau, ez geneukan hautatzailerik federazioan, eta hautatzailearen figurarekin, lehenik eta behin pilota aldetik eta izugarri aurreztu da, aurrekontuan. Pilota gutxiago erosten dira, gehiago mantentzen direlako, zaintzen direlako, eta kontrol handiago bat dugu pilotekin. Eta bestalde finaletan eta final erdietan normalean Humberto jaten danean ez da problemarik egoten pilotarien artean, eta hori ere, klubei ere apur bat ardura hori kentzea ere nik uste garrantzitsua zala federazioentzako. Beraz nik uste jarraituko duela. Konbentzitu egin behar? Nik uste berarekin hitz egin da, Humberto pelotaria izan da, pelota sale amorratua, pilota maite du, eta pilota bizi egiten du, egunero. Beraz, nik uste jarraituko duela. Hala espero dugu behintzat. Jokoan bigarren tantoa, lehen da bizikoa bezaen luzea. Defentsalan ona egin du Atutxak, hortxe du erasoan hasteko aukera, baina erori egin zaio ezkerrez zabaltzeko asmoa zuenean, gogorrak orain arteko bi tantoak, biak alde berera erori dira, baina oso parekatuak izan dira. Bai, nik uste gutxienez partidu erdiraino olako tantoak edo olako partidu orekatua ikusiko dugula, eta gero hortik aurrera ikusiko dugu nor gaitzen duen, eta igual Inigorentzat apur bat igual presio handiagoa deko, ez? Honen moduko final baten kadete, lehen urteko kadetea, eta honen moduko frontoi batekin, honen moduko montajerekin, telebistarekin, batzutan ere motibagarria, baina baita urduritasuna ere pilotarientzat, ez? Ezkerrez eraman ezinik gelditu da, orain arteko tantorik laburrena hirugarrena izan da, 3 eta huts aurreratu da Josu Agirre Mailoa. Markina Xemingoa berak lehen da biziko partida jokatuko du, eta hirugarrenean 22 urte zazpikoan Andoni Arrasate ikusiko dugu. Josuren sakea, azpitik ondo gurutzatutakoa izan da, arazorik gabe jaso du Atutxak. Eskubiz jarri da bosteterdian. Eskubiz igual indar apuro gehiago deko Inigo, beraz saiatu da Eskubiz jotzen. Ezkerrez orain Josu, oso luze, lauterdiko arresta etzen urruti, baina ondo sartu du. Aukera orain Eskubiz min egiteko. Zapagainan mozten hasi, ez du erabat gozatu. Aukera Atutxarentzat, bipareta ona, aurreneko tantoa Zornotzarrarentzat. Hortxe ikusi dugu, Inigoren jokoa zein dan, ez? Nik argi dut, aurrean hartzen dituen pilota guztiak arriskatuko dituela, eta tanto bila jango dela. Hori dela bere jokoa, hori delako bere jokoa. Eta bai binakakoan, bai eskuz banakakoan, pilotari oso inteligentea dugu, eta badaki aurrean, tantoak amaitzen. Sakea Inigo Atutxak aterako du. Ezkerrez jarri da Agirre Mailoa. Zaholdu gintzaio apur bat Inigori. Ezkerrez txapagainean Markina Xemindarrak, atzera egin behar Atutxak. Kantxaren erdian Zornotzarra, ies egindakoa zabalera, barruan dala ere. Bildu bertatik Inigok, indartsu orain Josuk. Botelester eraman du Atutxak, bertan utzitakoa, harrapatu hori ere
Zornotzarrak eta aukera orain bigarrena egiteko. Ez du asmatu lehen da bizikoan. Eta tantoa Agirre Amalloarentzat 4-1. Ikusten ari gara komentatuko ez da. Josuk indiarpitin bat baduela, indiarpitin gehiago. Eta bueno, horretaz baliatuko da tantoa lantzeko. Eta behin aurrean izan duenean, aurrean amaitu edo barriro atzera jo Inigo nekatzeko. Hasi erako tanto hauetan. Ez dirudi oso gustura dagoenik Josu Agirre Amalloa berak atera duen pilotarekin. Tanto pare bat lortu ditu lehen berak ateratakoarekin, baina nunbait oso konformez eta beste baten bila jo du saskira aukeratu du eta eman dio aproba egin dizan Inigo Atutxari. 5 tanto jokatu dituzte orain arte. Bizkaiko Lauterdiko klubuen arteko txapelketako lehen da biziko finala ikusten ari gara Derioko udal pilotalekuan. Ordezkariak Markina Xemingoa bata eta bestea Zornotzako Lagun Onak klubekoa. Agirre Amalloaren sakea. Ondo jaso du ezkerrez Atutxak. Indartsu atzeratu Josuk. Ezker horma ikutu eta atera egin zaio urrengoa Atutxari. Erdi-erditik oso luze, oso ondo. Eraman gabe gelditu da, 5. Indartsu Agirre Amalloa. Bai, hor Lauterdi inguru min handia egiten dio Inigori. Eta bueno, Oierrek Josuk barkatu ikusi izan du eta hortan saiatuko da. Eta bueno, hor naiz eta aurrean badaki jokatzen, hor ikusten baduzula hor jarretuko du. Azkenean final bat da eta finalak alba dira, irabazi behar dira. Sake ona, zazpitik erantzun, airearen bila joan da boleaz Agirre Amalloa, baina zango pizkorra ditu Atutxak eta azkar iritsi da frontisaldera orain erasoan bera, oso ondo gurutzatutakoa ezkerra airez, 2-5. Hori ikidu pilota eta pentsau barik aurrera ian eta ondo gurutzatuz tanto ederra. Jokaldietan amaitu ditu Inigo Atutxak orain arte erdietsi dituen 2 tantoak. Bukatzea gehiago kostatzen ari zaio Josuri. Ia orain sakerekin aprobetxatzen duen eta tantutxoren bat lortzen duen. Azpitik ateratako sakea. Ez da ondo jarri Josu eta 3-5. Hortxere aipagarri bezala kamisetan ikusten ditugun rotuloak. Derioko kiroldegiko 25. urte hurrena da eta 25 urteia Derioko kiroldegiak. Eta bueno, eskatu segun kamisetetan ipintea hori eta inolako problema gabe. Ba bueno, hortxe dugu logo hori. Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketak 4 urte bete ditu, baina hor ere eskertu egin behar udalak zuekiko izan duen jarrera. Bai. 4 urteko itxarmina sinatu zen, eta bueno, bereak ikusita arrakasta, orain berriro udaletxarekin egon beharko gara, eta saiatuko gara, gitxienez, ia lortzen dugun beste 4 urte gehiago akordio hori sinatzen eta Lauterdia antolatzen. Ikuste txapelketa oso polita dela, pilotarien txat, bai klubien txat, eskuz banakako txapelketa da, eta bueno, ia ikusten mantendu beharreko txapelketa dugula, Lauterdia. 10. tantoa jokoan, lehen da biziko finalean, txapagaina moztutako Agirre Amalloak, aire sartuko da orain, boleaz luze, Atutxa, botearen zain Josu, asko zabaldu du, ez du nahi adina gurutzatu, hiltzeko garaian, Atutxak, Josu bolea, beti gora airez Atutxa. Biok airez oso ondo moldatzen diren piloteriak dira. Bai gantxos, bai boleaz, eta bueno, ikusten dute Josu eskuin bolea oso ondo jokatzen,
indarrakin. Herri arteko finaletik ona indarra hartu du Josuk, Urte bete zaharragoa da aurkaria baino. Eta adin hauetan antzeman egiten da hori. Ondo, bihurritu du Zabalea, baina erraz iritsi da eta gero Komeriak Atutxarentzat, lortu du eramatea, gainetik pasa, falta, luze. Oso final polita ikusten hasi gara. Bai, partidu gogorra eta nahiko parekatua bai. Aurreneko aldiz esertzera dator Inigo Atutxa. 10 tanto jokatu dituzte, baina gehienak ondo landutakoak izan dira. Pelotaka da asko jo behar izan dituzte. Eta nekea somatzen hasiak izango dira bi pilotariak. Uste dugu Inigo bere nahiarekin. Lagunonak klubeko internatzailea, ordezkaria, ere federazioan epaile bezala, beti frontoietatik ikusten duguna, ere Humberton antzera eta beste askoren antzera pilota gustoko duena, eta bueno, hortxe dugu Markel naia. Eta Markinako Josurekin, Peio, bere entrenatzailea, Butilleroa, ere bai Markinako ordezkaria, eta ere Mutiko jatorra, naiz eta gaztea izan, urte asko daramatza Markinako kluban ere, eta bueno, ikusten dugu ere pelotan ere, bueno, errelebo hori pizkanaka ikusten ere garela, eta nik uste hori ere garrantzitsua dela, klubetan ere jende gaztea izatea, bueno, lanak eta apur bat banatzeko. Baina ez pentsa, gero eta zailagoa da, bai, klubetan voluntario lehen antzera, ez da, voluntario esala jendea lortzea. Eta, bueno, hor klubek ere kriston lana egiten dutenik federaziotik ikusten dut, bueno, klub askok bakarri ja bizi mantentzeko egiten dituzten aleginak kristonak direla, eta hori ere eskertzekoa da. Eta, bueno, hementxe ditugu emaitzak, adibidez Markinan beraien tremenduak egiten dituzte, bertan enteratzen dituzte, kaetea juinekin, nagusiekin, eta, bueno, lan talde polita ere badute. Berez zornotzan ere lan talde polita, baina adibidez Inigok, bueno, hor Arrati aldean teknifikazioko talde bat sortu dute, kaete eta juvenietan. Entrenatzailea Erik Fernandez da, pilotari oia eta teknikari osona. Eta, bueno, azkenean zonako pilotari honenek elkarrekin entrenatzen dute, eta emaitzak ikusiko dira, seguro. 4-6 itzuli dira bi pilotariak kantxara. Sakea ateratzeko prest, Atutxa. Oraindik ez dugu berdinketarik izan markagailuan. Sake erraza Agirre Amailuarentzat. Erdian utzi dio Ezkerraire sartzen ahalegindu denean, hori barruan. Bai, orengan barruan esan da, bai. Bada ezpada utzi egin du, bestela sartzeko ere nahikoa zaila zuen. Oso gutxigatek izan da, baina ontzat eman du epaileak Lauter dira estelako pilota iritsi. Eta lehen ere komentatu dugu, klubetan jende gaztea, baina epailetan be, hori ikusten dugunez, azkeneko finaletan, bueno, ere epaile berriak lortu ditugu, eta aurten ere, bueno, ekainean Euskadiko Federakuntzak antolatuko du beste epaile kurtso bat, eta saiatuko gara beste 20-30 bat epaile lortzen. 8. tantoaren bila Agirre Amailoa. Luze txokoan, eskubiz erantzun dio Atutxak, ezkerrez orain baztertu egin baitzaio Josu, oso luze. Altura eman da erantzun dio atzetik Atutxak. Jetxi orain Josuk, Inigo, bote egiten utzi Markinarrak. Oso ondo baztertzen du, bai, biok, oso ondo baztertzen dute pilota, oso ondo kokatzen dute hor paretan. Eta nahiko luze, normalen karetan ez dugu hain luze jokatzen duten partiduak ikusten, eta bueno, horkoan, bai. Horentxe saiatu da ide sartzen Agirre Amailoa, baina erantzuna hortxe da. Dota zaila jarri dio Atutxak. Nekagarria oso, tanto hau ere. Aukera Josurentzat. Ez du erabat asmatu. Tanto egiten duenak agian, esertzeko eskubidea.
bere egingo du. Boleaz biak. Azkenean bat galdu behar eta Agirre Amailoak galdu du oso tanto luzea eta gogorra. Bai, hasieratik tantu gogorra luzeak. Eta nik uste hori, partidu erdira arte ikusiko dugula horako partidu bat eta gero ikusiko du fizikoki nor dagoen hobeto eta nork egiten dituen, ez? Azkeneko nork gehien arriskatzen duen eta aurrea txenden markagailuan. Hilero bizi jokatu du azkeneko pelotakada horretan Josu Agirre Amailoak oso nekatuta baitzegoen, bera bezala aurkaria ere bai. Bai, orain Iñigok sakea aprobetxatu behar du. Seitaretik ezkerrez, gehiegi zabaldu eta pelota kanpora. Bigarren tantoa sakez, Iñigo Atutxarentzat. Eta berdintzeko aukera izango du. Bai, hori beste sake bat egitek sartzekotan. Zazpina eta lehenengo berdinketa izango zen, nik uste. Bai, Agirre Amailoa 3 eta huts aurreratu da eta Arrezkero beti aurretik ibili da. 5 eta 1 laukoa izan da alderik handiena, baina pixkanaka gerturatzen ari zaio Atutxa. Gantxoa, harrapatu du Agirre Amailoak, atzera joan behar, eta ez zaio pelota nahi bezain beste atera hormatik, Atutxari 8 eta 6 ez da berdinketarik izan. Bai, hor aurrekaldean gelditu da. Normalan oso ondo kokatuta egoten da, baina tanto honetan ikusi dugu hor gelditu dela igual pentsetan ez Josuk ezuela hain atzera botako, ez dakit. Baina ez da ondo kokaturik egon eta tantoa Josurentzat. Markina Semeindarra, sake ateratzera doa. Ona, bizia, baina arrestatzaile ona da Atutxa. Orain bai, asmatu du, errematearekin. Bai, erremate bizia eta oso polita. Oso behan harrapatu du pilota, baina Bai, baina ondo moldatu da. jakin du norabidea egoki ematen. 9 eta 6. Konfiantza eman diezaioke azkeneko tanto honek. Errematean ausartzeko Josuri. Sake ona, baina ezkerrez oso ondo moldatzen ari da paretaren kontra Atutxa. Bai, zatzaile ona da, Atutxa. Zalantza egin du, aurrera joan edo botearen zain gelditu da. Pelota bihurri jarri, oraintxe airearen bila, hori ez du hainbeste asmatu, eta tantoa urdin. Gaita zabalera botatakoa. Eta hor, min egin dio Josuri. Aukera hor izan du, airez sartzeko, baina eskura eman dio pilota aurkariari, eta ondoren Atutxak ez du barkatu, 7 eta 9. Inigoren sakea, labur-laburra, oso gaiztoa, tanto. Sakeari etekin handiago atera dio orain arte Zornotzarrak, 3 tanto lortu ditu zuzenean. Sakaitzaile ona eta arrestatzaile ona. Bai. Gainera nahiko arriskutsu aurrean, urrengo urteetan seguruenik lauterdian ere txapelketa honetan azkeneko fasean bentsat egongo dela ziur nago. Berriz ere, berdintzeko aukera izango du Atutxak. Ordua. Ederki. Lehen da biziko berdinketa, bederatzinakoa, Txaloak. Zornotzarrak egin duen erremateari. Beti gora etorri eta erdira iritsi baino lehen harrapatu du Atutxak Agirre Amailoa. Oso ondo doa pilotaren bile, oso ondo kokatzen da, eta gero teknikoki ere pilotari oso ona. Metik 2 urtera indarra hartzen duenean, asko jokatuko du pilotan, guzti. Aurretik jarriko ote da, berehala jakingo dugu. Ondo erantzun dio ezkerrez Agirre Amailoak.
Atutxaren sakeari, luze orain Zornotzarrak. Gora egin dio pilotak eta ez du gantxoz sartzerik izan, aukera Josurentzat. Aztertu eta ez du aprobetxatu. Luze orain Inigok. Huts orain ezkerrez. Aurreneko aldiz aurretik da Inigo Atutxa. Ikusten dugun hortxe datuetan, bat 73 eta 51 kilo. Besteak ordea ia 10 kilo gehiago, dena muskula, seguro. Aurreneko aldiz, lau tanto jarraian orain egin ditu, Atutxak eta horri esker, irauli egin du markagailua, 10 eta 9 aurretik da, Zornotzarra. Zake laburra hau ere. Dejada hori harrapatuko du Agirre Amailoak. Pilota atzeratu. Eskerrez ondo ere, luzatu du. Bildu indar handiz zabaletik. Agirre Amailoak, hau ere bai. Bizi doa. Airez sartzeko modukoa zuen, baina ez da ausartu. Biak piloteriak dira. Ondo, jokatuz pelota, luze jokatzen eta lehen komentatukoa. Juveniletatik aurrera luze jokatzea normalena da, baina kadete mailetan normalen 3 barruan jokatzen dute. Kanpora. Eta nahiko luze jokatzen ari dira. Arrastoa bilatzen. Aukera bat izan du Xabier Airez joateko moduko pilota zirudien, baina botearen zain gelditu da. Bai. Eta badirudi konfiantza handirik ez daukala errematea Airez egiteko garaian. Tanto bat egin du ona, baina dejadekin eta horrelakoekin ez da gehiegi asmatzen ari. Ez. Gurutzatu gabeko sakea. Zabalera erantzun dio Agirre Amailoak. Agintzen hasteko aukera ezkerrez, indartsu. Eskubiz orain, Markinarra. Luze jokatuz. Goleaz orain. Atutxa. Ondo moztutakoa. Ondo eutxi dio hor, Atutxak. Luzeagoa oraingoa. Oso ondo hor, oso ondo. Ez da iritsi, 10 eta 11. Kantoa gogortzearen poderioz lortu du Josu Agirre Amailoak. Aurkaria nekatuko zen, baina baita bera ere. Uste dut atxedena Josuk eskatu duela. Eta bueno, orain atxeden txiki pitin bat eta gero sakea ondo egiteko. Oso garrantzua dalako sakera jaten danean pilotarian atxeden guztiz atxeden nahiko hartzea. Bestela sakearen kontrol hori ekiteko edo zein jokaldi teknikoan, baina sakean ere oso garrantzua da, nekaturik ez egotea, pilota ondo gurutzatu eta nahi duzun lekura botatzeko. Final aurrekoak, joan den asteburuan jokatu zituzten, Agirre Amailoak, Barbararen kontra, 22 eta 13 irabazi zuen, eta beste final aurrekoa, Atutxak, 22 eta 6, Danor Lagunakeko, Begaren kontra. Bai, Agirre Amailoak Barbarari irabazi zion, Barbarak nahiko paper hona egin zuen aurtengo bake txapelketan, baina lauterdian Agirre Amailoa gail atera zen, eta beste finalean ordez, hor Bega ikusten du Urtoiako kaetea, aurtengo azpitxapelduna Bizkaian, baina, aurten lauterdian, oraindik ez da moldatu, indar handiko pilotaria da, baina oraindik nahiko atxelaria da, eta lauterdien jokatzeko kurbe torpe da, eta hor Inigok ez zuen barkatu, eta 22ko markagailu batekin errez irazi zuen finalerako txartela lortuz. Profesionaletan azken urteetan atzelariek jai dute, bai kantxa osoan, baita lauterdian ere, salbuespenen bat edo beste izan da eta izango da, baina gaur egun pelota jarrita dagoen moduan zaila dirudi atzelariek arrakasta izatea banakako txapelketetan. Bai, atxo ikusi genuen bezala Urrutiko Etxea Altuna partidu horretan danaz airez jokatzen,
Nia pentsatu hasian az, errestoa botez eman da txarra dan edo ez, baino bai, gaur egun aurrelariek nahiko kompletu dira eta eskuz banakakoan nagusi, ia txapelketa guztietan. Agirre Amailoaren sakea, berdinketaren bila, Markina Semeindarrak egona, eraman ala ere Atutxak. Ez du oso garbi izan zer egin pilotarekin, beste aukera bat izango du, luze moztu du txaparen gainean, orain bai, airearen bila. Ez du nahi adina bihurritu pilotari zabalean eta aukera orain aurkariak izan dezake. Jokoan utzitakoa Atutxak. Hau ere pasa eta falta. Falta eman du bai, luze izan delakoan. Luze, bai. Ikusten dugu partidu ere, naiz eta luze jokatu pilota hauekin, bueno, ez direla gehiagizko pilotak eta jokatu behar direla tantoak landu behar direla barkatu tantua lortzeko. Igual pelota biziago batekin ez genuke partidu ikusiko eta ni horren aldekoa naz. Pelota jokatzeko pilotekin jokatzea gitxienez adin hauetan edo 22 azpir arte eta ikastea. Azkenik txapelketa igual irabaztea eta hurrengo urteetan arazoren baten gatik igual pelotan igual ez jarraitza dibidez pasain urteko txapelduna 22 azpiko mailan Borja Reik aurten pelota utzi behar izan du eskuko minegatik, haien hurrengo urtean igual voltako da, baina pilota gozuekin ja mina izaten du eta horregatik nik uste adin hauetan eta esango nuke 22 azpiko adinetar arte pentsate entrenamenduetan eta aldiren partidu guztietan jokatzeko pilotekin jokatu behar dutela partiduetan ere entrenamenduetan bezala ikasteko. Sake luzea eta zitala, baina oso ondo ari da errestoan Inigo. Defentsan ikaragarri bai. Defentsan oso ondo Inigo. Josu, minuterdian bote egin araziz. Aurreago harrapatuko du pilota orain. Berriro txaparanean luze moztu nahi. Berriro txokora, orain airearen bila. Gaizki utzi du txokoan, ez du aprobetxatu aurkariak eta tantoa orain gainetik pasata Josu Agirre Amailoak. Bigarren berdinketa. Hemetik aurrera hasiko da partidua. Ikusiko du Zebiak nahiko nekatuta daudea. Partidu gogorra doa eta ia hemendik aurrera nork hoberen moldatzen da, ez? Bederatzina egin dute lehen txago. 12. Topo berriro. Agirre Amailoaren sakea. Pelota ona du, min egiteko. Hau ere bai. Urrutiagotik jo behar orain, hala ere oso ondo moldatu da. Zabaletik zer egingo du Markinarrak. Gehiegi nahastu du Ormarekin eta arazorik ez Atutxak. Bai, hasierako hasierako tantoetan eskubiz jokatzen ikusi dugu paretan, baina orain eskerrez eta nahiko ondo gainera defentsan, Txikitzera joan da orain, ondo atera zaio Ormatik Atutxari, oso nekatuta behar dute biek. Huts, Josuk, 13. Inigorentzat. Bai, hor eskera ere ez du asmatu, ez du pilota ondo eskuan sartu. Eta hurrengoan be, naiz eta eskura etorri eta airez, baina ez du sartu eta bera. Bakoitza bere pelota eskatzen ari zaio epailari. Sakatzea egokitzen zaionean. Orain Inigo Atutxaren txanda izango da. Eta tantoen arteko tarte hau aprobetxatzen ari dira biak. Arnasari buelta ematen saiatzeko. Atutxaren sakea. Hauko zuloan utzi dio Agirre Amailoari. Nahiko egin du. Jokoan ez dio minik egin. Zabaletik orain Josuk. Gehiegi zabaldu du Inigok.
zurte edo zarte egitera joan da nahiko nekatuta zegoelako Amairuna. Bai, normalean partiduetan Inigo pilota gutxi oparitzen ditu. Eta nik uste pelota hau salera nahita bota du, baina nekeagatik, gehiegi zabaldu eta kanporaino zaio. Agirre Amailoa botez ari da jokatzen gehien bat. Eta agian pelota zabaltzeko aukera badauka hemen, tokiz pixka bat mugitzeko atutxa hor oso eroso dago jokoan, ezkerrez defendatzen, eta hemen zulu handi dauka, baina ez da aprobetxatzen ari. Huts egin du orain txapagainan moztu nahian, eta beste atxeden etxo bat, segurunik. Inigo atutxak eskatutakoa. Azkenen akats hori ere nekeagatik izan dakoa. 14-13. Izan beharra dago lauterdie binakakoa, baino askoz ere gogorragoa dela. Eskuz banakakoa ere gaur egun oso gogorra da, baino nik uste lauterdie tanto biziak direla eta nahikoa nairobikoa. Eta nire ustez igual joka molderik gogorrena eskupilotan lauterdia. Frontoian behintzen. Gaurko moduan pelotaka da asko jotzen baldin badituzte, jakina. Lauterdian partidu errazak eta pelotaka da gutxi jotzen baldin badira. Ibilbide laburragoak dira, baina oso azkarrak, eta 20 pilotatatik gora tantoa luzatzen denean, komeriak izaten dira arnasari eusteko. Denaen gazteak dira eta prestatuak gaude. Gaur egun fisikoa egitea pelotan gauza normaltzat hartzen dugu, dela 10 urte edo esenen normala. Eta pilotari hauek minuterdi 2 minututan badaude berriro kantxara ateratzeko prest. Eta bihar beste partiduren bat jokatu behar badute jokatzeko prest daude. Epaileak bi pilotarien zain, ondo aprobetxatuko dute, azken segundura arte, bai batak zein besteak. Sakea zornotzarrak aterako du, eta Ormanen kontra erresto egiteko prest Markinarra. Sakez 3 tanto lortu ditu Inigok, bat bera ere ez orain arte Josuk. Bai, sakea gehiago aprobetxatu egin du Inigok. Naiz eta Josuk ere erretatxaile hona izan, baino sake honak izan dira. Nungoan bera, nungoan kontran ez. Bai. Pareta gehiagik eta... 28. tantoa jokoan. Botera ari dira orain arte biak. Ora, bai. Gehiagi arrotu du. Eta 14. Eta tanto guztietan bakoitzak bere pilotarekin. Azken 3 tantoetan bat egin dute markagailuan. 12, 13 eta 14. Bai, eta akatsak bai etortzen ari dira nekeekin. Inork ez du aurrean bere burua saldu nahi. Eta saiatzen dira pelota arrotzen eta aurkaren eskura ez uzten. Ea, azken tantoetan zer gertatzen den. Sakea Agirre Amailoak oso bizia. Eraman atutxak ezkerrez. Sake zaila zen, baina Inigo oso ondo erresto egin du. Erresto asko egin ditu. Bai. Eskubiz azkenean, zalantza egin ondoren. Hor, esaten dut nik adibidez hemen abalean pizka bat mugitzeko aukera baduela, baina... Bai, nik ikusten dut beldurrekin edo dabilela. Lehen bat bota du eta txapapera saio beste bat zabalera. Baina adibidez, moztu berrekoa zabalera. Ondo txokoan. Harrapatu egin du, aukera ala ere Josurentzat, ez du aprobetxatu. Eta, tantoa urdin. Epailei begira gelditu da Josu, baina Aitor Briongos eta Markel Zabala epaileek tantoa Inigori eman diote, 15 eta 14 biek izan dituzte aukera bukatzeko. Bai, hori ikusten dugu Inigo nahi gabe
gelditu dela aurkariaren ibilbidea sustopatzeko, batzutan igual mugitu egiten zara eta bueno, ez dute bueltarik eman, nik uste bon. Epaileek erabakion hartu dutela. Bila doa, orain bai ederki zabaldu duela ezkorra bidez, Inigo Atutxak 16 eta 14. Bai. Eta lehenengoaren arira pelota zabaleratxaren arira, ba bueno, normalean ere eskerrez beti zabaldu egiten dute pilotariek pilota, baina bueno, eskubiz ere txokotik gutxitan ikusten dugun jokaldia da, eta nik uste nahiko jokaldi eguneko 90 bat tanto esaten direla normalean. Bai, eta zuzenean tanto egiten ezpada gutxienez aurkaria mugitu arazi eta tokitik atera eta hori da. Ez du gaztu bar final bat dala, baina bueno, orain behitu non egonda Inigo txokoan, eta zabal guztia libre. Ederki orain atzeratu. Hirugarrena izango du jarraian, oraingoa ezkerrez. Ez dio minik egin hor. Baina, dejada egiten hasi da eta kanpora bota du. Bai. 15 eta 16. Nekatuta oso biak. Bai, partidu gogorra. Eta bueno, hain igual beste piloten bila doaz. Hor ere botilleroaren lana ere garrantzitsua. Batzutan pilotariek, bueno, nahi dute beraien pilotarekin jokatu, baino batzutan ere jokatu behar da ez zuk gehien gustuko duzun pilotarekin baizik eta aurkariari kalte gehien egiten zaion. Orduan nik uste orain sake aprobetxatzeko nik uste pilota pisutsuagoren bat edo hartu beharko duela Josuk, eta agian horregaitik joan da zuzenean Saskira Pello bere botilleroa, bere entrenatzailea. Sake honak egin ditu Josuk, baina hain ondo ari da errestoan gaur Inigo. Ez dakit, tantorik sartzeko modurik izango duen. Uste dut azkenik ez dutela pelota aldatu, behintzat Inigok ez du probatu. Ederra, sakea, baina hau ere lortu du frontisean jartzea. Oso ondo defentsa lanetan Inigo, karagana. Erdi atera zaio, ia pelotak bera jo zuen. Hori eskatu du Atutxak, baina epaileak ez diote. Gainera etorri zaio, oso azkartzi joan eta ez dakigu. Hemendik behintzat ez dugu ondo ikusi. Bote egin eta Atutxa. Agirre Amailoa. Eraman. Hori ere eraman. Moztu. Gaizki utzitakoa. Bera. Joan zaio, 17 eta 15 eta protesten arabera, litekena da bai ikutzea, bestela aurkariak ez luke protesta daño zen eta ingarri. Bera gainean zegoen, igual agien bera kaberia. Ez da bukaera da. Bai. Baina tantoa berak egin arren berriro epailearen gana joan da eta nik uste oso garbi ikusiko zuela. Bai. Hala eskatu baldin badu. Bueno, dena den berak lortu izan du tantoa eta bueno, 17-15 aurretik eta gainera sakea. Ia hor. Usten da. Beste tanto bat. Ez dio eutxi Atutxaren sakeari. Eta bukaerara, hobeto iritsiko da. Atutxa, 3 tantoren aldearekin. Eta sakea bere baitan duela. 4 tanto lortu ditu sakez. Bat bere ere ez, Agirre Amailoak. Arazorik ez, orain ezkerrez pelota altxatzeko. Josu. Gaizki jotakoa ezkerrez, 19 eta 15. Eixia murgilduta dagoela ematen du Josu. Bai, ikuste nekatutagoa dagoela Josu eta gero pelota bi errez faiatu dituela eta igual agian hor buru makur eta baina bueno. Denbora badu oraindik aurkariari 3 tanto falta baitzaizkio. Oraindik partidua dago eta jarraitu beharko duke jokatzen. Iritsi da Atutxa, Agirre Amailoa, zabal guztia libre, baina ez du gurutzatu. Atzera orain Josuk. Ea zer egiten duen.
aukerako pelota baita dauka. Lehen aipatu dugun jokaldia, baina kanpora joan zaio. Bai. Hori jokaldi hori gutxitan ikusten dugun jokaldia da, baina gehienetan edo tanto edo ia tanto. Hengoan, bueno, kanpora jan da, baina bueno, gutxiago arriskatuta ere aurkaria min asko egiten dion jokaldia da. Intentzio handiz zabaldutako pilota eta marraren gainean botea nola egin duen ikusi dugu. 30-15. Bitantu, 22 altxeko Inigo eta ia orain Sakarekin mina egiten duen. Eginduko da Zornotzarra. Bestera gero tantoan, bai, eta tanto. Eskudiz eramateko modukoa zen, baina ezkerrez jarri da eta gero pelota etzaio bera zegoen tokira iritsi. Kokapenean akatsa egin du hor Josu Agirre Amailoak eta eskura dauka Inigo Atutxak Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketa. Defensa handia erakutsi du Atutxak. Sarritan agintzen aditu da aurkaria, baina eutxi eta utxi, azkenean tantoa bera bentzat eta pilotari oso langeia, oso pilotaria eta lan, tipi-tapa aurrera. Ederki jarritakoa paretaren kontra, eraman Agirre Mailoak, hortxe du Markinarrak. Orduko aukera Agirre Mailoak. Ederra pelotaka da, eraman hori ere Atutxak. Hau ere bai, laugarrena jarraian izango du. Oso ondo zabaldu du indarrez. Oso nekatuta dago Atutxa, baina bai. Erdira bota dio. Beti gora jo orain Inigo, Josu. Atutxa, beti gora ezkerrez. Bolea ondo, Josuk. Oingoan oso ondo Josu tanto honetan. Zabaleti biltzen saiatu da, bolea orain Inigok. Ezkerra irez, gainean da. Beste bat orain. Oinatxera bainera. Oso ondo. Josuren tantoa izango ote da, bai. Lehen da biziko botean iritsi da, baina txapara bidali du gero pilota. 16 eta 21 lertuta bukatu dute biek. Eta esertzea erabaki. Tantu oso gorra eta oso polita, igual partiduko tanturik politena. Eta iguan bai, iguan Agirre Mailoak konfiantzaz eta indarrez eta oso ondo jugatuko tantoa. Oraindik ere oain sakea du, ia sakez ez du tanto lortu. Baina bueno, orain sake pare bat sartuta oraindik aukerak izango ditu saiakiko du, baina aukerak matematikoak gutxienez bai. Bai, zaila sakez tantoa lortzea izango da. Aurkaria nola diren erantzuten. Ikusita, oso sake zailak jaso baititu lehen. Bai, ez du txarto atera Josuk, baina Inigok erakutsi du defentsa lanetan. Oso ondo ibilten dela, bai jokoan zehar, bai errestoan. Eta aurrean ere, oso ondo amaitu du, konfiantzaz eta hasieratik oso ondo jokoan Inigo. Bueno, eta frontoia pizkanaka itxura hartzen. Lehen da biziko finala dugu hau, kadete mailakoa, ondoren gazteak etorriko zaizkigu, ondoren hirugarren partidan 22 urtez azpikoak arituko dira eta azkenekoan nagusi mailakoak. Derioko udal pilotalekoan gaude, Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketako finalak ikusten. Agirre Amailoaren sakea aurkariari bakarra falta zaio. Alek eta gehien estutzen, aleginduko da Markina Semindarra. Bigarren kuadroan du pilota nahi duen egiteko, ez du bat ere aprobetxatu. Ezkerra idez saiatu da zabaltzen Atutxa. Agirre Amailoa, erdira. Ezkerrez ez, eskubiz azkenean.
Orain bai. Beste aukera bat. Ezkerrez txokoan min egiteko. Ondo zabaldutakoa Iñigok, boleaz orain Zulora pilota. Josu. Txokotik txokora nahi zuen. Ederki, eraman Josuk, aukera bukatzeko eta partida irabazteko. Eraman Josuk, eta hau ez du jasoko. Bukatu da, 22-16, Iñigo Atutxaren garaipena lehen da biziko partidanetan, gogorra, borrokatua eta ona, Xabier Santamaria. Oso partidu borrokatua, oso partidu polita, eta oso borrokatua. Espero genuen bezala, azkenean Iñigo Atutxa garaipena lortu, 22-16. Eta bueno, biok txapelak etxeko partidua. 15 urte uztailean beteko ditu irabazleak, lagunonak taldeko zornotzarra da Iñigo Atutxa eta 22-16 irabazitu lehen da biziko finala Markina Xemingo, Josu Agirre Amailoaren aurka. Lehen da biziko partida amaitu da, berehala itzuliko gara bigarrena ikustera. Portugaletetik eta Galdaka hortik etorritako pilotariek jokatuko dute bigarren finala. Jon García gorriz jantzita, Izarra klubekoa eta urdinez Gaizka Karregal. Sakea gorri, sakea Jon García aterako du. Eskubiz erantzun dio atzetik Karregalek. Lauan bote eginarazi. Toki berera bidali du aurkariak ere. Kontisetik urruti dabiltza oraingoz, biak botera jokatzen. Aurreneko tantoa dugu. Final guztia bezalaxe 22 tantora. Aukera orain lehen da biziko aldiz, Karregalek izango du agintzen hasteko. Aurrekoa bezain gaiztoa, ezker hormaren bila, ezkerrez jarri da, zabaldu eta lehen da bizikoa Galdaka uztarrak egin du, bat eta huts. Xabier Santamaria, ze aurre iritzi partidanen final honen atarian? Ba bueno, partidu hau nik uste igual agian ez da bestea bezain hain orekatua izango. Agian Gaizka Karregalek erakutsitako jokoagatik ez da txapelketan zehar. Favorito bi utzi ditu bidean, pasaden urteko txapeldun eta azpi txapeldunak kaete mailan, aurreko txea eta Kamiruaga. Biak menpean hartu ditu, aurreko txea ligian eta Kamiruaga final erdietan. Eta izugarri hobetu duen pilotaria dugu Karregal. Federazioko teknikazioako programan badabil entrenatzen. Hor Mikel Gartzia hautatzailearekin, baita kluban ere. Eta asko izugarri hobetu du aurten. Eta pilotari bebai lankilea eta indar handikoa. Eta beraz Jon García, bueno, Portugaleteko pilotaria dugu, atxelaria, eta bueno, ona heldu da ere bai oso langilea dela eta dalako eta pari gutxi egiten dituelako, baina bueno. Nik uste agian apurrez favorito ikusten dudala Gaizka Karregal. Baina bueno, finalak jokatu behar dira eta agian Jonek sustekoa eman dezakez da. Kanpotik begiratuta esan ezkero, bata aurrelaria dela eta beste atzelaria nik uste alderantziz esango genukeela. Bai, alderantziz da. Jon García atzelaria da eta Gaizka Karregal aurrelaria. Handiagoa da Karregal 1,83 zentimetro eta Jon Garziak 1,69 zentimetro ditu. Baina txikiagoa izan arren atzelaria Jon García da. Sakea lehen da bizikoa Karregalek, ezkerrez eraman barruan. Bai, barruan izan da. Zabaletik txokora Gaizkak. Lauko arrastuaren bila. Eta orain berriro ezkerrez ongi bideratu du pelota Zabalera. Eta berandu xamar iritsi da. Gaizka, bueno, aipagarri bezala urtengo eskuz binakako txapelduena dela. Graunian ordea trinketean ibili da, eta nahiko ondo gainera. Eta bueno, airea nahiko ondo dominatzen du, urtean hasi da ere gehiago sartzen. Eta defentsan ere oso ondo moldatzen den pilotaria da.
Jon Garziak airez igual gutxiago jokatzen ikusiko dugu, botez gehiago. Eta nik uste bere jokoa, Jon Garziaren jokoa izango dela, opari gutxi egitea, atzean jokatu eta alduenean dejadaketan nahiko ondo botatzen ditu, baina airez gutxiagotan sartzen da. Trinketaren aipatu duzu, nik uste gaur egun Bizkaian beste herrialdeetan baino askoz ere gehiago dabiltzala pilotariak ezkerparetan eta trinketen, eta nik uste hori aberasgarria izango dela pelotariarentzat. Bai, argi dago. Bai, normalean hor Bizkaia mailan 10, 12, 15 pilotari honenek ere, naiz eta frontoian ibili, trinketean ere entrenatu dute eta entrenatzen dute. Eta nik uste oso positiboa dela gehien bat airea hartzeko, eskuin bolea izugarri hobetzen duzu. Eta bueno, nik uste entrenamenduak eta bai partiduak ondo banatuta izan da. Zekau, trinketea berez ere eskurako, naiz eta pilota bigunagoa izan eta pisu bitxiagoa izan, pelota ere sartzen da. Orduan, entreno bat trinketan egiten bauzu, beste entreno bat frontoian egin deteke, baina ubi frontoian eta bat trinketan nik uste gehiagoa dela. Orduan, ondo antolatuta azteko karga eta partiduko karga, trinketea oso positibo ikusten dut nik. Karregal. Eutsi Jon Garziak, oso ondo sartu da airez, baina kanpora joan zaio, Gaizkari gantxoa, bina, baina horrela sartu ezkero, 10-tik 8 tanto izango dira. Postura egokia erakutsi du. Bai, ondo moldatu da eta baina kanpoan, utxigatik kanpoan. Oso ondo sartu da, Bai. Bina. Hortxe ikusten ditugu ere botidero lanetan Portugaletik Cristian Pérez, Carlos Fuertesekin batera eta txapelketa ugaritan ikusten duguna, eskertia pilotari ere bai trebea. Eta bestalde Iñaki Ibargarai, Adizkideko pelota elkarteko ordezkaria. Dejadarekin ez du asmatu Jon Garziak. Karregalak ere ez urrengo pilota. Atzelari posturarekin Jon Garziak beti gora. Hormaren bila. Karregal. Labur gelditu zaio Joni. Gaizka. Aurten ere Jonek denbora aldiku polita eta egin du. Bizkaia mailan final ordenetan galdu, binakakoan, baino Euskadi mailan Liga Baskan final erdietan galdu. Beraz, nahiko denbora aldi polita egindakoa. Eta orain finalean, eta erdiko finalean. Bina, partida hasiera orekatua, pelotaka da asko. Lana eta lana egitera etorri da Jon Garzia eta oraingoz berak egindakoak eta aurkariak utxe egindakoak denak aprobetxatu nahi ditu, 3 eta 2 aurretik da. Bai, Jonek argi dauka, Kristenekin partida horretik hitz egiteko aukera izan dut eta etxetik estrategia markatu bat dauka. Lan eta lan. Eta hortan jarduko da. Orain arte aurretik Karregal ibili da, baina lehen da biziko aldiz 3 eta 2 aurreratu da Jon Garzia. Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketako bigarren finala. Lehen da bizikoa kadete mailakoa Inigo Batzutxak irabazi du. Bigarrenean Iruna doaz, boleaz errestoan tantoa Gaizka Karregalek egin berri baitu. Traba egin diola eskatzen ari zitzaion epaileari Jon Garzia, baina Nik uste joko goreak direzela nahi gabekoa izan dela eta hor ez dut ikusten buelta eman behar danik. Eta ikusi duzu, nola erantzun dion sakeari, Aidez. Bai. Aidez oso ondo moldatzen da boleaz eta ez du pentsatu eta airearen bian da. Sake hona zen asko itxatzi zaio Hormari eta Jon Garzia pelotari segurua izan arren ezin izan du
frontisera eraman, 4-3. Oso ondo sakatzen du Karregalek, oso ondo korrikaldia egiten du eta pilotan aire, ibilbide onda eta airez ikusten dugu ia biraino jaten dela, luzegi sakea. Beste aukera bat izango du, botea ez dio aurreko amezain ondo egin pelotari, eta behartu xeago iritsi da pilotara gero indarra emateko, beste aukera izango du orain. Askoz ere beheragotik, ezkerrez erantzun ona, Jon Gartziak. Oso ondo, ez ustean harrapatu du erabat. Bai, nahi eta botatakoa eta sustekoan harrapatu du. Hortxe ikusiko dugu, inundik inora ez zuen espero Karregalek horrelakorik, bere aurretik zen, kuadro bat aurrerago, baina egira zeinen ondo engainatu duen. Laugarren berdinketa. Eta honekin abisua eman nahi izan dio aurkariari. Lanera torren ez, baina tarteka jokaldire matere egin dezaket. Zabalera sakatu du. Ondo landu eta ekarri dute partida. Bai. Etxetik egerritako estrategia batxutan aldatu behar da, baina hasieran behintzat praktikan jartzen ari da. Inolako beldurrik gabe. Era sobete-betean Karregal, bai airez eta bai bipareta eginda, baina defentsan ondo Jon orain arte. Iritsi da eta bigarren bote egin aurretik eraman. Gainetik. Agian luzea egizan. Txokoan utzitakoa. Atzi tantoa. Bata erasoan, bestea defentsan. Oso ondo zabaldutakoa, tanto. 5-4. Oso motibaturik ikusten dut Jon. Eta argi dauka aukera hauek finaletan. Aprobetxatu behar duela, ez da? Finalea etorri dela eta irabaztera etorri dela. Naiz eta aurrean izan Gaizka Karregal bezalako aurkaria. Hor lehen esan dugun moduan, aurreko txea eta Gamiruagan niveleko pilotariak txapelketetik kanpo utzi dituela. Naiz eta hori jakin, ikusten dut oso motibaturik kantxan. Lehen aipatu dugu, pelota bat agian luzegi haute zen edo iruditu zaigula, Kristianek hori esan dio kanpora zijoala eta kanpora dijoazenak aldela guzteko, baina hor barruan egon da zalantza izpiren bat egon ezkero eta eramateko modua izan ezkero pelotariak beti sartzea erabakitzen du. 5-4. Jone Gutz, 5. berdinketa. Sartu zaio azkenean pitin bat, baina pelota esen kaltzeko pelota. Eta lehenko atsedena. Erritmo biziko partida da, orain arte ez dituzte hainbeste pilotaka da jo. Lehen da biziko partida nadina ez behintzat, baina oso bizi ari da. Erasoan Karregal, defentsan Gartzia. Abiadura handiarekin jokatzen, oso bizi, eta mugimendu eta desplazamendu oso azkarrak. Eta nez eta bosna joan markagailuan, hau ere partidu gogorra. Esan behar dugu, Karregalek hor lehen aipatu du moduan bai kluben bai tecnifikazio proiektuan entratzen duela, baina Jon Garziak ere Portugaleten lehen aipatu dugu moduen kaetetan Inigok eta Erikekin hor arreteako tecnifikazio programan entrenatzen dutela. Portugaleten ere antzeko zerbait egiten dute, aste arte eta ostegunetan Portugaleteko frontoian zonako pilotaririk onenek, bai juvenil, bai 22, bai nagusiek hori bilten dira Kristianekin entrenatzen eta Jonek ere nabarituko zuen bera baino nagusiago diren pilotariekin entrenatu izana. Garziak 17 urte abuztuan beteko ditu, 16 ditu oraindik. Gaizka Karregalde berriz
urtarrilaren 14an bete zituen. 17. Sakea Karregalek berak atera du. Lotera jarriko da. Gaizka. Jokoan utzi, erraz iritsi da García, gainetik pasa eta tanto. Bai, kantxan oso ondo mugitzen da, oso pilotari askarra, hanka askarrak dituena. Eta fizikokin badakit ere ondo ibiltzen den pilotaria dela. Beraz, lehen esan dugu igual favoritoa Gaizka Karregal dela. Baina ikusi behar, partidu erdiraino ere ikusi beharko dugu. Batzutan ere, finaletan ere, sorpresak eta ikusten direlako. Jonen sakearen zai, atzean. Karregal. Lehen kezka eragin dio Aidez bila joan denean, eta orain badazka ere begiratu egiten du, eta horrek berbada botea hain ondo ez egitea ekarri dio azkeneko sake horretan. Karregal. Irutik, txokoan utzi. Beste deja bat eginda erantzun. 7 eta 5. Lehenengoa dejada oso ona, oso askar botetako bat, teknikaletik oso dejada ona, baina bigarrena ere ikaragarri. Lehen aipatu dugu Jonek eta Airez eta igual agian ez du hainbeste dominatzen, baina dejadak eta ondo dominatzen dituela. Zazpi eta 5. Orain arteko zenbaki guztietan berdinketa izan dugu, baina 6garrenean ez dute bat egin eta aurre hartuta dabil bitantoz Jon García. Labur gelditu zaio, altzera egin behar Karregalek. Bai, Jonena pilota motelagoa da, Gaizkana baino. Azeri pareta egin duen. 6 eta 7. Efektu handia eman dio pilotari eta oso askar atera da eta tanto ikaragarria, bai. Aurreko dejada oso arroa izan da Jon Garziarena. Orain arteko biek emaitza ona eman diote, baina hirugarrenak ez, bere burua saldu baitu. Baina hortik ikaragarrizko efektua eman behar izan dio Karregalek, bere pelota berreskuratu du eta sakearekin min egiten ahaleginduko da. Ona sakea, tanto. Oso ondo sakatzen du, sakaitzailea da Gaizka eta bueno, oso askar doa bote egitera eta indarrateko, baino korrikaldiarekin bai indar gehi ematen dio pilotari eta sakea oso arindoa. 6garren berdinketa, sakez lortu duen bigarren tantoa. Karregal, oso luze. Luzegi, bai. Baina norabidea ere beti goki ematen dio pilotari. Ezker Ormara. Baten da beti pilota. Bai, sake guztiek ondo baztertu ditu. Eta hori ikusten da, basakea solanduta duela. Laburragoa, baina gaiztoa hau ere oso gaiztoa. Ez du ikutu ere egin. Oso sake gaiztoa, bai. 8 eta 7. Pasak egiten ohituta egongo da eta bigarren sakeak ateratzen ere bai. Aurreko txanda batean ere, bigarrena oso sake ona atera baitu Laburrago. Bai, nik uste hemen bueno, sakeak aldatzen eta lehenengo saka beti luzeago biatzen du, eta bigarrena berez. Ez du asmatu, ezkerraidearekin orain Jonek atzeratu. Paretarekin nahita botatakoa. Oso luze. Eraman Karregalek. Jon García gerdira. Karregal. Kantoa luzatu nahian orain. Portugaleteko atzelaria.
Bai, nik uste hor luze jokatu duela eta aukera duenean. Oraintxe. Bai, Aukera duenean. aukeretan dejada botako duela. Bai, dotore bota ere. Bi eskuekin egiten duen do dejada. Bai, Azkarra gainera. Lehen bailen bigarren potea egin dezan. oso ondo manejatzen duen jokaldia da. Esan duten ze hor Portugaleten ere nahiko ohitura dute ere pelota gozuarekin atzean ibilteko eta pilota gozuak ematen duena da teknika ere oso ondo lantzea eta hor errebotean bastean edo bi astetan behin edo normalen egiten dute edo neguan hotze egiten duenean gozuarekin eta horrek ere abantaila da teknika lantzeko. Airearen bila doa Carregal eta oso ondo atera du Zabalera. Ez begio dituen atzealdean edo, baina igarri egin dio. Airearen bila joango zela eta Bai, Zabalera atera. entzungu zion edo. Eta bueno, jone, sakeak aldatzen jango dela uste dut, bai luze bai motx eta iruz palau sake barru seguru nago berriro Zabalera botako duela. Zabalera ateratzerak badauka arriskua, kanpora joatekoa, baina oraingoan oso ondo neurtu du Jonek eta badoa berriz ere sake ateratzera, berriz ere Airearen bila. Bai. Tatxeraka begirata sakean. Botea egin arte zain gelditu da Gaizka Carregal. Hori ikusten dugu trinketeko jokaldi bat ere boti boleaz jotakoa eta orain akats bat opari bat. 10-8 hirutanto jarraian egin ditu Jon Garziak. Aurretik da Portugaletekoa markagailuan. Nik uste Carregalek pilota gehiago faietu dituela partidu honetan. Eta partidu amaieran ikusiko dugu baina nik uste Gaizkak pilota gehiago parituko dituela. Jonek baino. Sakearekin borroka daukate, bata atzera begira, bestea batzutan Airearen bila, bestetan Bai. ez. Nola sakatzen duen Jonek eta nondek irantzuten dion Gaizkak. Atzean gelditu da orain. Aztertu Joni. Eskerrez ere oso ondo atzeratzen du pilota. Carregal. Aukera Jonentzat. Zabaldu. Eraman kontrakantzatik Carregalek aukera berea orain, baina oso harro. Gaizka. Zabalean apur batzutan kostatzen zaio Gaizkari pilota botatzea. Beti gora eskerrez Jonek, Gaizka. Txokoan utzi, tanto. Azkenean efektu apur bat eman du eta paretara sartu da. Eta pilota zaia. Lana gogotik egin behar izan dute biek eta denbora eskatzera doala uste dut. Gaizka Carregal, egin duen keinuaren arabera. Bai, nik uste baietz. Bost atxeden dituzte partidan zehar, 18 tantotik gora bi bakarrik erabili aldirizela uste dut, orduan aprobetxatuko dute metik 18garren tantor arte nekatuta dauzenean, atxeden hartzeko, gure apur bat, akuarius apur bat, eta berriro kantxaratzeko. Lehen aipatu duzu, Xavier Kamiluagaren kontra jokatu zuela Carregalek final aurrekoa. Garziaren aurkaria zapiko izan zen. Izarrakoak 22 eta 18 irabazi zuen Txumulu Suetako ordezkariaren aurka. Lehen da biziko finala oso parekatua izan da eta bide bera daramala ematen du. Bigarrenak gazte mailako pelotarien honek. Batak 17 urte ditu, aurten bete berriak, besteak abuztuan beteko ditu. 17, 16 ditu beraz. Ondoren, 22 urte zazpiko finala ikusiko dugu eta laugarrena azkena nagusi mailakoa izango da. Derioko udal pilotalekoan gaude, laugarren aldiz
antolatu du Bizkaiko Federazioak aurtengo ekitaldia. Hitzarmena bertako udalarekin 4 urterako egin zuten, aurten amaituko da. Itxaropena badaukate. Buruzagi berriek datorren urtetik aurrerakorako ere kontratua berritu eta txapelketari jarraipena emateko. Bai, udala nahiko pozik ere dago klubek eta pilotariek hartu duten harrerarekin, txapelketako harrerarekin, eta supozik ere finaletako giroarekin. Eta espero dugu berriro akordio hori mantentzea eta finalak Derion ere jokatzea eta txapelketa aurrera eraman alizatea. Berdinketaren bila Gaizka Karregal sakearekin. Bai. Laugarrena lortu du. Azkarragoak izan dira beste sake batzuk, baina haure baztertuta zijoan. Bai. Eta ezkerrez ezin izan du Portugaletekoak eraman. Bai, jo normalean gogor sartzen da errestuan ere, indarra ematen dio eta airea kentzeko, eta batzutan indarra jo nahian ez du eskuan sartzen eta 8. berdinketa dugu hamarnakoa. Jon Gaizka. Botera biak. Luze txokoan Jon Gartziak. Karregal. Ezkerrez jarri da eta dejada egin urrutitik adiskidekoak. Ezkerra idez orain. Aurteko Jonek. Txokoti txokora Luze. Ez du gozatu. Aukera orain Karregalentzat. Dejada bati beste dejada batek erantzun eta oso ona bukaera zabalean. Karregalek egindako kantoa ertira. Iritsi da Galdakoztarra. 11-8. Lehen bizi dejada Karregalek. Ondoren Jon Gartziak eta Karregalek berak. Zabalean ederki erdietsi du 11. tantoa. Bai, lehenengo dejada arro, baino bigarrena zabalera dejada kortaan txekoa. Eta hori ikusi du zuloa eta aprobetxatu gindu tantoa lortzeko, 11. Karregalen sakea. Eskubiz jaso du. Jon Gartziak. Trinketeko postura berriro. Bai. Graunia oin dela gutxi amaituta bera titularra izan da, oraindik postura horiekin eskokatzen. Hortik gupa eta egitea pelota honekin etzen bat errazain darra handia eman behar baitzitzaion. Eta bide erdian gelditu zaio Jon Gartziari. 12-8 lehen. Trinketekoa osagarria, berazgarria dela aipatu dugu, adibidez horretarako, motiboleaz datozen pelota horiek, lehen aipatutako bolea hori, beste postura batzuk manejatzen dira, eta lehen dakizunaz gain, gehiago batzea lortzen baldin baduzu, beti ere pelotariaren aberazgarritasunari begira ona izango da. Bai, oin dela urte batzuk, Bizkaiko klubun arteko txapelketan eta jendea esen apuntatzen, horren beldurragatik, eskuko minen beldurragatik, eta baina, ia ginen entrenoak egiten, eta, jendearekin apurka trinketean sartzen. Eta, nik uste bai pilotariak, bai klubek, eta banaketa, karga horren banaketa ona eginda, berazgarria dela. Batzutan igual gehiegi izaten da, ez? Trinkete, frontoia, gero txapelketa pribatuak bai trinketetan, bai frontoian. Baina, kontrol apur bategaz, trinketea niretzat dudabarik aberazgarria da. Zabalean egindako dejada horretara iritsi da Jon. Txokoan geldituko zaio orain, txoste egin dio, baina hala ere iritsi eta tantoa Jon Gartziak berak egin du.
Amaika eta Amabi eta ez dakitu zote daun jokatu semarra Gaizka Karregal. Lehen ere dejada urruti semarra egin du Zabalera. Bai, nik uste metik aurrera, nik uste Jonek uko duela aukera gehiago partidu aurrera ateratzeko, ze Gaizka nekatuagoa ikusten dut, Jon baino. Eta nik uste Jonek jarraituko duela 22 arte lanean. Badaki zenbat kosta zaion finalera heltzea, badaki aurreko binakakoan Bizkaian final horretan gelditu zen, Euskadiko Ligan final erdian eta oingoan lortu du finaleko txartela eta aprobetxatu nahi du eta Gaizkari irabazita nik uste txapelketako sustekoa emango zuela Jonek. Oraingoz atzetik doa markagailuan, baina tanto bakar baten aldea baino ez dago markagailuan. Berdintzeko aukera oraintxe du. Ezkarrez erantzun dio. Atzera Jon Gartziak. Karregal. Azpitik orain pelota atzera araziz. Presari gabe Jon Gartzia. Aurkaria nekatu nahian edo. Bai, partidu guztian zehar, pipa. Eta huts orain Jonek. Bai, ez du ondo zapaldu nik uste hor Zabalean. Eta horretik agian ez du esku ondo sartzeko aukererik izan eta bere burua saldu nolabait Jon Gartziak aurreneko dejada horrekin. Eskertu du. Karregalek aurkariak hori egin izana. bai, etaren Karregalek sakea aprobetxatu beharko du. Sakearekin mina handia egiten duelako eta orain bai, orain garrantzitsua izango litzateke sake pare bat edo sartzea. Gero jokoan gutxiago sufritzeko. Guzegi, ez, barruan. Botera itxaron dio. Zabalean jokaldi egiten hasira baina ez du aprobetxatu. Luze orain ezkerrez. Gaizkak. Jon. Berriz ere dejada urrutitik. Bai. Huts handia orain. Bai, oro pari handia. Ez dakite eskuko minekin ibiliko den edo, baino hortik dejada botatzea. Min eta berriro, ari da horretan. Bai, igual piloten bat sartu zaion edo, ez dakit. Ez dut uste, baino. Agian tanto pare bat igual arriskatu atxeden edo erritmo apura jisteko. Zortzi berdinketa izan dira orain arte. Eta alderik handiena oraintxe du. Karregalek 3 tanto aurretik baita. 14 eta 11. Ezkerrez ondo. Eraman du pilota Jonek. Berriz ere pelota aurrean utzi. Eta bai, ez du gozatzen bai, agian nik uste eskuan sartu zaiola pelota, Bai, nik uste keino bat egin duela jota gero. Bai. Mina izango balu bezala. Jon. Arriskatu beharra ikusiko du. Karregaldek eskuia behar bezala espaldin badoka. Bai. Ea hortik. Alduena ezkerrez jokatuko du. Bai, nahi kaltuera ematen dio pilotari. Presari gabe jokatu beharko du Jon Gartziak. Bai, eta seguro nago bero sakeren bat edo Zabalera botako duela gutxienez, behitu, ointxe bertan Zabaleratu. Bai. Nik uste Beldurrez sartu du eskua. Beldurrez sartu dela, bai. Eta hor nik uste hor dola Cristian atxeden hartuko dute eta nik uste esango diola orain aprobetxatzeko eta Zabalera jokatzeko. 12 eta 14.
txarrean gertatu zaio Gaizka Karregali finala jokatu behar den egunean. Bai. Pilotari, denborari luzea doa, bai Graunia, Bizkaikoa, txapelketa pribatuak, martxotik maiatzera tarte honetan nik uste txapelketa gehiagi dauzela. Eta batzutan bai pilotariek, bai klubek txapelketa gehiegitan jokatzen dutela, apuntatzen direla. Eta batzutan, erabaki hartu behar da. Jokoan zaudenean oso zaila da. Ez? Eta gero badaude denboraldi tarte batean txapelketa gutxi dauzela, eta baina justo nik uste martxotik maiatzera tarte honetan txapelketa asko dauzela, eta eskuko minak eta horren etorten direla. Baina pelotaria ondo dagoen bitartean, deitzen diote eta ezin ezetzik esan. Klar. Komeria gero. Bai, oso zaila da batzutan, gainera adina hauetako pilotarientzat badauzela orain apur bat izena hartzen, eta Euskadi mailan pilota leku ezberdinak ezagutzen, eta txapelketa pribatu ezberdinak, eta nik uste txapelketa pribatuak oso garrantzitsuak direla pilotarientzat, baina trinketaren antxeraren komentatukoa nik uste ondo planifikatu behar dela denboraldia, ezagutzen ditudalako pilotari batzuk, eta astean 3 partidu adibidez jokatzen ikusten gehiagi dela, Larregi. Baina, ikusiko dugu ia Gaizkak azkeneko tanto hauek jokatzeko aukera duen. Beitu, Zabalera naita. Eta ezin. Baina asko arriskatu du, Bai. Ez zuen Urruti kontrakantxa eta kantxa bereizten dituen arrastoa. Ni konfiantza handiz ikusten dut joan. Berak badaki aukera ezin hobea zuela. Zaila izango zuela. Baina irabaztera etorri dela. Gainera ikusten dut Portugala aldeteko jende asko, klubeko jende asko, lagunak ere, beste klubeko lagunak ditu hor, entrenamendutako lagunak. Eta nik uste erakutsi nahi duela, bera ere maila duela final hauetan egoteko eta finalak ere irabazteko. Berdinketaren bila, Jon García. Luze. Azpitik ezin pelota hori jaso. 14 partidako 9. berdinketa. Bai, nik uste hor tantoa lortzen duenean atzeen hartu beharko duela. Mina eskuan bada, ez bada txamarra batean, zulotxo egin, esponja pura jarri, tako gehiago jarri, eta eskerrez gehiago jokatu, baino inoiz amorik ez eman. Eta 22 topera jokatu. Azkenean finala da, eta finala irabazi behar da. Gero ja astean zehar masajistaren gana joan, edo izotxa jarri eta zainduko du eskua. Zabalera atera dio. Nola edo ala eskua jarri eta eraman du Karregalek. Baina oraintxe bertan favorito Jon García joko genuke. Bai, oraintxe bertan bai. Hortxe dauka bukatzeko aukera Portugaletekoak. Arriskatu egingo du Karregalek aukera duen bakoitzean. Golea sartu da. Bai, abitu orain. Berriz ere bai. Bai, sufritzen. Ederra zen ba. Bai, ederra. Goxo txapa gainean utzi nahian. Txapa jodu. Eta tantoa Gorri 4 eta hutseko partzialari esker. Markagailuan aurrea hartuta da Jon García, Portugaleteko atzelaria. Eta oraintxe Jone jarraituko du pelotan, badaki aukera dituela txapela etxera eramateko, eta ez du amorerik emango, eta oso motibaturik eta oso konzentraturik usten dut. Eta lan, bere botilleroak esan duen moduan, badabil. Ondo zabaldutakoa Jonek, eskubiz ezin. Bai. Oso ondo zabaldu du.
nik uste klaboren bat edo lesino potenteren bat izango da. Bestela ez zuen oran jokatuko, ez zuen amorik emango. Batzutan sartzen denen eskura. Aurretik, bai atzetik mina duzunean ez dago jokatzerik pelotan. Eta bueno, burua be gazteak dira ondino eta burua be partidutik atratzen zara eta Zabaldera berriro sakea, oraingoari erantzuna eman dio, baina keinu adierazgarriak egiten ari da gero, pelota jo eta hitzarrak ikusi ondoren. Oso ondo orain. Bai. Bipa eta ezkerrez aurkaria txokoan zegoela ikusita, 15 eta 16. Eseri egingo da, edo eseri horretik pilota aldatu. Bai, pilota aldatuko du. Ikuste sakearekin mina egin nahi duela, arriskatuko duela sakearekin. Gero tantoan gutxiago sufritzeko. Eta ikusiko dugu ze estrategia edo ze joko eroliko duen orain Karregalek. Baina pelota probatzen ja. Eskua mugitzen du. Gutxien min egiten duen pelotak da sakearena izaten da. Pelota ez datorrelako frontizetik. Hori da. Eta hor bai, begiak itxi eta hil edo bizi saiatu beharko duela abiadura ematen pilotari eta gero errematearen bila joan alba du edo... Bai, nik uste sake ingo duela eta orain... Eta gero arriskatuko duela, ez? Eskerrez dejadak edo ireki ingo duela pelota ziur nago. Eta bueno, hain aurreko peloten bat edo atera du. Eta badoa sakera. Berdinketaren bila. Karregal. Arazorik ez Jonentzat. Dejada oso urrutitik. Ezkerreire luze. Botera jarriko da. Ipareta. Oso arroa. Bai, hain gauza berria probatzen. Ibiliko da. Ona ezkerka da. Bueno, jo oso ondo. Oso ondo eskubi, zen ezkerrez, abiadura, altuera, behitu berri, oso gain zabalera naita. Ona, ez txapa. Txapa jodu. Bai, txapa jodu, bai. Oso dejada azkarra izan da. Bai. Tantoa zan. Eta... Iruditu zaite mendik txapa jote duen. Soinua gutxienez, bai. Bai. Soinua emetik ere entzun dugu. Bai, gainean zela ematen zuen, baina soinu altuerean entzun dugu. Bai. Batzutan ere, frontoi batzutan adibidez Durango Koskurdin. Naiz eta txapan ez jo, puro gainean, txapa gainean jota pelota... Hotxateratzen. Bai. Batzutan, bai. Eko lau, zait. Ez dio lan arrastuko horrek epaileari. 17 eta 15, ea berriro Zabalera sakatzen duen. Ez, orengoa barrura. Ezkerrez jaso Karregalek. Goitik luze orain Karregalek. Jon Gartzia. Partido luzea egiten ari zaio eskari. Jon kontran. Badabil oraindik jokoan. Berena egiten. Aire sartu, nola edo dala eman dio. Berrio dejadaren bilea. Ondo biltokoa. Aukera orain bukatzeko. Nahi duen egin dezake. Zabaletik barrura. Jokoan utzi efektuarekin Karregalek, hortxe du gurutzatzeko aukera. Eskubizea, bipareta. Harrapatu du, baina aukera 16 egiteko. Hau iaia eraman du, eta buruan golpea
Hartuta ikusten ari gara lurrean, baina segituan zutitu du Gaizka Karregale. Kanto gogorra. Kanto gogorra, bai. Eta azkenean final gogorra, Nik espero nuen partidu erdira arte edo gogorra izatea, baina hortik aurrera nik uste indarragatik eta aire ondo jokatzen duelako eta sake oso potentea zuelako, nik uste Karregalek izango zuela favorito, baina hortxe dago Jon eta bere jokoa erakutsiz, aurretik tanto batengatik, oraindik. Mina du eskua, baina borrokatzen ari da. Gaizka Karregal. Bai, badaki txapelketa luzea izan dela. Zonaleko ligazka bat jokatu duela, gero Bizkaia mailan ere lau talde egon dire. Lau pilotaritoko lau talde, eta gero berenetarikoek final erditara pasa ziren. Eta badaki finalean dagoela eta txapela jokoan duela. Eta ez du amorerik emango. Justo. Bai. Berdintzeko aukera du Karregalek. Luze eskubiz txokora Jon Gartziak. Zabalera hortik. Eldurrez sartzen du eskua. Aldako zarrak, 18-16. Pilota askar dator eta pilota abidorekin datorrenean pilotari entzako mina hartzen du, eskua ondo ez dagonean. Eta horretik ere bai esku pilotaen berezia da, ez da? Fizikoki inongo lesio hori gabe egon alzara, baina eskuan sartzen bada pilota jai duzu. Eta hortu ikusten dugu bai, txapelaz aparte txapeldunentzat ere kamiseta berezia dutela, sari bezala. Oroigarri bezala, entrenatzeko edo. Gero sari banaketan ikusiko ditugu. Bai. Ezkerrez erki ari da zabaltzen pilota txokotik Jon Gartzia. Karregal. Bote handia egin dio eta erori gero pelotarik errazena. Bai, bi opari garbi egin dizkio Jone Gaizkari partidu honetan. Bat hasieran eta beste jokaldi honetan egindakoa. Eta gero berdinketa egotekotan 20. tantoan, 21. tantoan, horrenduko du oparitxo. Bederatzi berdinketa izan ditugu orain arte. 10. Hurrengoa izan diteke, 17 eta 18 baitago markagailua. Zake ona, azken aldiko honentzuena. Txokoan utzitako dejada, beste aldea libre dauka, antxe saiatu da egiten eta lortu du 18. Bai txokoan bai zabaian dejada oso politak. Eta berriro berdinketa. Bai, ikusten dugu errepikapenean ezin izan duela Jonek pilota hori jaso. Eta kontuz orain sakearekin. Azkeneko sakeak ez ditu ondo sartu eskuan, baina tantoren ostean igual konfiantza handiagoarekin edo ibiliko da eta oraindik partidu irekia dugu. Lau tanto egin ditu sakez, baina azkenekoa 10. egiteko balio izan diona. Beraz, argi dago eskua mindu zaionetik ez dela berdin sakatzen ari. Abiadura gutxiago ematen dio, hala ere min egin dio azkeneko honekin, bipareta eta eraman, baina hortxe dauka, 19. egiteko. 19 eta 18, orain Gaizka Karregal aurretik, 3 eta hutseko partziala lortu ondoren. Pilota saia eramandakoa Zabaletik. Hori ikusi izan dugu zelako hankak dituen.
Eta hor behar bada airearen bila joan ezkero bertan utzi. Eta etzion aukerarik emango bultatzeko, baina zain gelditu da eta hemen bere zaleek, bere ingurukoek sufritu egin dute. Bai. Lehenago nola ez den sartu pentsatuta. Hemeretzi eta 18, Gaizka Karregal aurretik. Denetarik ikusten ari gara gazte mailako finalean. Eskubiz erantzuteko moduko sakea. Urrutitik pelota txapagainean ipini nahi. Oeroen Aires, ondo moldatu da Aires orain. Zuen besta aukerarik, berrioaren bila, biparetak. Luze. Arro erantzun dio Zabaletik, Jon Gartziak. Bolea Jonek. Gaizkak luze. Txapagainean, eraman, ez txapan. 20 eta 18. Bai, azkeneko tonotan arriskatzen ari da Gaizka Karregal eta lortu ditu kantu batzuk eta baina aurretik bitantoaren aldearekin. Eta bueno, hortze badaki Jonek grote zailago izango duela partidua, baina jarraituko du eta berdinketaren bila edo. Bueno, ikusi barko du orain sakea errestatzen duen eta gero zer egiten duen sake errestuan Gaizkak. Dagoen egoeran egonda zailen egin du Galdakostarrak. Bai, buelta eman dio berriro partiduari eskuko minarekin. Furitzen jakin du. Arriskuak ere sariak eman dizkio orain arte. Lau tanto jarraian egin eta txapela 2 tantora doka orain. Errestu ona, sake ona eta errestu ona. Luze orain Eskubiz, Karregalek. Ezkerrez Lauterdian. Jon Gartziak atzera. Aire sartu behar izan du Portugaletekoa. Karregal. Txokoan utzi. Eskubiz dejada Zabalean. Eta tanto. 19 eta 20. Bai, ikusi du hortxokoan egondala Gaizka. Pentsatu gabe bota du. Eta gero Gaizka jaso beharrean partidu alik eta erinen omaitu nahiean, beste dejadatxoa bota du eta txapera. Eta ontxe, bueno, Kristianek denbora eskatu du. Jon lasaituko du, motibatuko du eta pur bat atsedena hartuta. Ia zelan katxaratzen da berriro. Baina partidu oso horra, bigarrena bai, Inigo. Aurreko urte batzutan askoz ere errazago joan izan dira finalak. Alde handiagoa irabazlearen eta galtzailearen artean, baina gaurko lehen dabiziko biak oso lehiatuak, oso borrekatuak eta onak izaten ari dira. Bai, aurreko urteetan partidu askarragoak izan dire bai, eta bueno, eskuz banakako partidak normalean askarragoak dira, binekakoak baino. Agian Lauterdikoak luzagoak dire eskuz banakakoak, frontu guztian jokatzen diren partiduak baino gaurko honetan gaurko lehen eta bigarren partidu honetan partidu horrak, partidu luzeak. Eta bueno, era bat ezberdinak lehen biziko partiduan Aires eta Aireko jokoa ikusi dugu, engoan ere botez gehiago. Baina biak oso gogorrak, fisiko atletik oso gogorrak. Hamar berdinketa izan ditugu orain arte. Tanto arain Jon Gartziak egin ezkero 11garrena izango litzateke eta gehienez 12 izango genituzke. Neurketa bukatzen ari baita.
Derioko udal pilotalekoan, Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketako finala ikusten ari gara Gazte mailan. Kadeteetan Inigo Atutxa izan da irabazlea, Josu Agirre Amailoaren kontra, azken partida irabazi ondoren. Atxeden hartu dute pilotariek eta sakea ateratzera Jon Garzia. Bitanto lortu ditu sakez. Galoak bi protagonistentzat duten guztia ematen ari dira. Ezkerrez jarriko da seigaren kuadroan, ondo altxatu sakea. Luze Jonek. Gaizka. Tantua oso garrantzua bientzat. Eta, bueno, biek badakite nolako garrantzia duen tantu honek, eta ez dakit askorik erreskatuko duten. Arregalek aurrean utzi. Jonek beti gora jo. Pasa egingo du. Luze egi. Lehen da bitziko aldiz, oraintxe pasadu Portugaletekoak pilota momenturik txarrenean. Bai, momenturik txarrenean, luze eta 21. tantoa Gaizkaren txat, gainera sakearekin. Eta horrein bai, nik uste naiz eta eskuko mineuki sakera jango dela irudu bizi. Hiru aukera izango ditu Gaizka karregalek, baina argiena hause izango da, sakea bere baitan duenean. Bai. Eskubiz erantzun Jon Garziak. Deja da txokoan. Ondo eritxira Portugaletekoa. Aldako Zaragoz, ondo, luze. Txokora orain. Bai, eta hor, Jone pentsatzen zuen agian dejada botako zuela edo, horrela joan da. Agintzen ari da Karregal, baina orain arte ez du bukatzerik izan. Airearen bila ze joan, baina botera jokatu behar izan du aukera orain Jonentzat. Ez du asmatu. Bote egingo dio Joni. Gora. Bai. Oso horrean jokatu du Jonek tantu hau. Dejada botako zuelakoan. Eta 20. tantoa, eta oraindik bizirik partiduan. Lehen bailen etorri da atzera Jon Garzia. Aurkariaren nekea. Eta sakea, Zabalera botako ote. Horrek arriskoa baduela ikusi du berak, nahiz eta Bai. tantoak lortu dituen. Hogei eta 21. Eta garraetan nagoen jendea urduri. Berdinketaren bila Jon. Pilotaria begiratu du. Baina ez, Luzea. Bai. Bote ez du oso ondo egin. Eta ez du arriskatu izan nahi, eta zuzenean nahita luze bila joan da. Eta beste aukeratxo bat du. Konzentrazioz aurrera begiratu eta badoa sakea ateratzera Jon Garzia. Gora. 20 bana. Nekearen ondorioz edo oso gaizki jarri dan kageldian erantzun dio. Bai. Itzen bereziki zaila sake hau. Ez, baino arro. Gora bota du. Azkenean Azken tantoak erabakiko du Gazte mailako finala. izan dagoa, Jonek irabazita, bueno, izango zan txapelketako sorpresa. Eta, bueno, biok merezitako hemen egotea, eta batek irazi barra. Jon Garziaren sakea.
Eskubiz Frontesaren erdian utzi du Karregalek. Jon García. Ezkerrez Karregal. Oso ondo moldatzen da Karregal eskerrez. Baztertu egin zaio, postura aldatu egin behar izan du, Jon García. Ez du arriskatuko ez dirudi. Ez. Ezkerrez orain Portugaletekoa. Ezkerrez kantxaren erdian Jon. Oso ondo, txokora. Gaizka. Irauteak asko balio dut tanto honetan. Eskubira orain Jonek. Azken tantoa da eta begiak itxita jo behar balin bada joko du. Luzegi. Bai, luzegi jo du eta garaipena Gaizka Karregalentzat. Azken tantora arte sufritu dute biek eta dena galanta du Jon Garziak. Lurretik jeiki ezin negar malkotan. Bai, kriston txapelketa egin du, bazekien aukera ona zuela eta oso aurkari gogorra zuela aurrean. Eta bueno, nik uste partidu ikaragarria jokatu duela eta pozik egon beharko zen Jon. Oso pozik. Txaloak pelotariei zailen egin dute lehen da bizipate, Gondolen besteak eta errezen izan zezakeela ematen zuenean, sakea bere eskura 20 bana eginda. Pelota larregi atzeratu. Luzegi izan da eta garaipena Galdakaoko adiskideko ordezkaria behintzat. Amaitu da bigarren finala, aurki ikusiko dugu hirugarrena. Hogeita bi urte zazpiko, bi pelotari aurrez aurre, Usan Soloko Jokin González eta Markina Semengo Andoni Arrasate. Hirugarren txapelaren bila, oraintxe bertan abiatu dira Jokinen sakearekin. Bai, hementsi ditugu 22 azpikoetan pilotari ezberdin bi. Alde batetik Jokin González, Usasoloko pilotaria, aurrelaria, kadete mailar arte atxean ibilitakoa, juvenetan be atxetik ibilitakoa eta bueno, oso ondo errestatzen duena, pilotari langilea. Eta bueno, aurten 2016an Udaberriko azpitxapelduna izan da, Udaberri lehen mailan. Esan beharra dago Udaberri kategoria honetan maila handia dagoela. Eta gero gaztetxoetan, Bizkaiko txapeldun gildu zala eta Euskadi mailan ere txapeldun, binakakoan. Eta oso pilotari trebea. Gazteetan ukizuen lezino bat nahiko garrantzitsua eta urte erdi ebil izan kantzatik kanpo. Eta harin berri, bueltatu zen eta maila berriro hartu du jokoan eta pilotari langilea oso. Eta beste aldetik Andoni Arrasate, pesan urteko Open txapelketako txapelduna, pilotari arriskutsua, indar handikoa. Eta hortze ditugu bi pilotaria kantzan eta ia nork irabaziko duen. Andoni atzelaria. Bai, Andoni atzelaria da, Jokin ordez aurrelaria. Eta final erdietan
Arrasatek Arandia menpean hartu zuen, Arandia Arrankoiako pilotaria, ere, bueno, ibili da urte batzuk ere kantxatik kanpo belaunetako arazo direla eta bueno, final erdietara heldu da eta hori pusik egoteko emaitza da. 22-16 iribazi zuen Arrasatek eta Ordez Gonzálezek, bueno, esusteko eman zuen final erdietan, favorito salako Josu San Sebastian, Bebai Grauniko titularra izan da, eskuz banakakoan 22 azpikoetan, eta Jokinek irabazi dio Lauterrian. Beraz, finala ireki espero dugu, bai. 2-1, aire sartzeko erabakia hartu du, eta baita ondo sartu ere, Arrasate, azkar egin du gero dejara denborak izan ezan. Zabaletik txokora bueltatzeko Jokinek, eta oso ondo jokatutako tantoa izan da. Bai, Arrasate oso pilotari azkarra da, bere jokoa hori da, batzutan, bueno, opari gehiagin egiten ditu, baina bere jokoa hori dalako. Azkenean, abide handia ematen dio, eskerria da, eta, bueno, Jokinek kontran, bueno, langilea da, eta pilota gutxiago faiatzen ditu normalean partiduetan. Aukerakoa bukatzeko, eta aurrera joan behar zuen Goitibera joa izateko, baina ez du aprobetxatu eta orain aukera Jokinentzat. Zuzen jokatu du, eskubiaren bila, baina ondo bihurritu du boleaz. Bai, bolea hona deko Andonik. Ezkerrez txokoan utzi. Ondo. Eta luzea Jokin Gonzálezek txokoan, 2-3. Eta makinatik, bi final, sartu dituzte Lauterdiko txapelketa honetan. Benda bizikoa galdu. Bai. Eta bigarrenean zer egiten duen Andoni Arrasatek. Eta urte ditugu Botiro roletan, Peio, gure nabarrentzea berriro. Eta bestaldetik Mikel Bendarrain, Jokinen laguna, eta Areatzako klubean dabilena, mutikoekin eta Gomazko Paretako neskekin ere, eta bueno, oin dela ja pi edo 3 urte ustut sartu zala lanean klubean, eta lan handia egiten du Mikelek, eta neskatu pilo bat dituzte hor Areatzan, eta mutiko jatorra eta langilea Mikel Bendarrain. Eta hor abio handiarekin ireki du pilota Andonik eta Jokinek ezin eraman. Ez dirudi aurreko bi finalak bezain luzea izango denik, tantoak azkar baitu joaz. Ez, nik uste partidu hau azkarrago izango dela. Andonik pilotarri erriskutsua da, lehen esan dugu moduan, eta tantoak azkar amaitzeko asmoa izango du, seguronik partidu guztietan bezala. Errematean alegin du da, baina ez du tanto egiterik lortu. Oain peloteoan ari dira. Jokin González. Ederki jotsi du pelota. Oso aurrean jokatzen du Andonik. Aireren bila beti, baina batzutan ere arriskua baduzu. Bote pronton jo beharra edo hanketatik pilota eraman, eta ingoan adibidez hanketara jan zaio pelota eta ezin izan du eraman. Berdintzeko aukera izango du Jokin Gonzálezek. Azpitik ateratako sake gaiztoa, oso ondo eraman du Arrasatek. Bai, Jokinek beti gozatzen ditu pilotak, oso ondo sartzen du eskua, eta nik uste sake guztiak ondo bideratuko ditu paretara, nahita botatako helbidea emango diola, eta bebai ziur nago sakeren bat kantxa erdira botako duela, edo zabalera, edo txokotik ikusiko dugu eskubiz zabalera botatzen. Eta nik uste ere biparetaren bat ere botako duela. Oso ondo egiten duen jokaldia baita. Eta abiadura handia ematen diolako pilotari biparetaz. Bigarren berdinketa, sake hon hau ere. Erantzun atzetik Arrasatek eta gero Jokinek. Pelota erraza zuen, baina gauza asko behar bada burutik pasa.
Nik uste pentsatu duela dejada egitea edo biparetak egitea, eta azkenean ez bata ez bestea, eta txapapera. Sakez tanto zuzenik sartu gabe daude orain arte, baina ondo ari dira sakatzen biak, eta etorriko dira seguru asko tantoak. Andoni! Kargartu du pilota horrek atzean, airearen bila doa, baina goitik etorri zaio eta ezin nahi beste zehaztu. Bolea eskubizora Andonik, aukera bukatzeko. Bolea Jokinek. Urrutitik defendatu behar izan du, baina ongi bihurritu du, paretaren kontra, aukera orain Dusan Solokoarentzat. Oinetara. Kanpora, Bosna. Horbadak Jokinek mina egiten diola Andoniri, oinetara botatzen. Nahiko frontesetik gertu jokatzen duelako, beti aireen bila jateko. Eta hori izango ditu tantoak lortzeko aukera desente, nik uste. Hirugarren berdinketa. Jokin. Zabalera nahita, golea zerantzun Arrasatek. Pauso bat gehiago eman izan balu aire zarrapatzeko aukera izango zukeen. Jokin. Hor berrio luze eta beste airen bila. Aurre hartuta Arrasate, tantoa berak azkenean 6 eta 5, bizi. Bai, Jokin aire zerendu moldatzen da gehien bat eskubiz, eskerrez hori ikusi izan dugu, aire zindar gitxia gomaten diola pilotari, eta Andonik ere hori badaki, eta abidera emango dio pilotari horretik hartzen duenean. Baina tanto azkarragoak doaz. Andoni Arrasateren sakearen zain atzean Jokin González. Aztertu ingo zaio. Lehendabiziko tantoa hauxe, 7 eta 5. Bai, azkenean bebai hor ikusen dugu eskertiaren sakea zein dan, ez? Azkenean efektu hori barrua sartzen danean, eskerti batek ateratzen danean beti barrura sartzen da. Eta hori ikusten da, bazirudien pilota errezala, baina azkeneko momentuan sartu izan da purbet hor paretan. Eta Jokinek izan du errestatu. Zabalera errestoa, ipareta ezkerrez, harrapatuko du Jokine, bihurritu txokoan, tanto. Inartu baino lehen pelota uste erabaki du. Bai, ez du garbi ikusi eta ez du arriskatu izan nahi, eta hor Jokinek hori dejada kortada biek nahiko askar egiten ditu, eskubiz. Eta tanto ona, Jokinek lortutakoa. Beste aukera bat izango du jarraian. Berdinketa lortzeko Jokin Gonzálezek. Beti gora Dusan Solokoak. Itxatzita zeukan pilotari, hala ere, tantoa berak lortu du, traba pixka batekin baldin badio ere. Zazpina. Bai, nega bizan da, barkamena ere eskatu dio. Eta, Jokinek ikusten dugu bazelan betik mozten duen pilota. Hori ikusten da, atxelaria izan denaren ohitura hori da. Lauterdien apur bat alboz ere jokatu behar da, baina, betik ere ondo moldatzen da, ondo atxeratzen du, eta hori da bere teknika, bere postura. Berrio luze egizakea. Lauterdiaren barruan jokatzen ari dira, baina betiko moduan sakerako bostera luzatzen dute kantxa. Bigarrena Jokinentzat. Ibareta erraz harrapatu du Arrasatek, eta bere ara aire ez jarriko da, kanpora
Ezkerraidea, ondo engantzatu bai, baina Bai, indar asko ematen dio pilotari Andonik, baina lehen esan dugun bezala, bere joko hori da, beti nik jokatzen du lan, eta bueno, horrek ere partidu asko irabazteko aukera ematen ditu, baina partidu guztietan 6-8 pilota galtzeko arrisku ere badago. Zabalera atera du. Naita Zabalera. Xabier Santamariak iragarri dugu. Ondo ezagutzen du Jokin, aspaldi kadet eta juvenil mailetan, bueno, nirekin ibilitakoa da, teknifikazioan. Ni hor zuzendari tekniko bezala sartu aurretik, 4 urte eman nituen bai kaete bai juvenilekin, eta baita azkenek urtean 22 azpikoetan, bai teknika bai fisikoa lantzen. Eta Jokin nirekin egondakoa da. Eta ondo ezagutzen dut Jokinen jokoa, pena handia izan zen bere lezinoa, oso ondo zegoelako gazte mailan, nivel handian. Eta, bueno, orain berriro bueltatu da kantzetara, eta posik egon beharreko, azkeneko 2 urteetan, posik egon beharreko denboraldiak egin ditu Jokinek. Posten naz berriro hor goian egotea. Boskarren berdiketa, sake Andoni Arrasatek. Bila doa Markinarra, denbora izan du, pauso bat atzera egiteko Jokin Gonzalezek. Txokotik txokora luze, berriz ere aurrera eginda. Bai, pilotan Bila, oso ondo utzitakoa. Bigarrena. Bigarren botean, bai. Ausarta da mutile hau. Bai, aukera duenean, dudabarik aurrera doa. Atzelaria izan arren, aurrelarien jokoa egiten ari da. Bai, normal atzean jokatzen du, ondo moldatzen dalako, indar asko duelako. Eta, bere mailan edo bere klubean, atzean ere maila handia erakusten du, eta horregatik jokatzen du atzean normalean, baino ni badakita entrenamenduetan eta batzutan, aurrelari falta danean erabera ibiltzen dela, eta ikusten saio aurrean ere badakila jokatzen. Entrenamendu horietan egindakoa ondo etorriko zaio lauterdiko partidu hauetarako. Ona sakea. Kanto. Bai, Jokinek ordu zulotxo txiki bat. Esker defentsan airez edo jokoan lautik atxera edo lauterditik atxera dagoenean, kostatzen zaio apur bat. Hor beti danik, bai kaetetik eta... Baina, gero baditu bere ondo dominatzen dituen jokaldiak, eta, nahiko pilotari kompletua da, eta horregatik dau finalean. Sake laburragoa hau. Ondo jaso du. Ezkerrez, Jokinek. Botera, Arrasate, asko zabaldu, indartsu, kanpora. Luze. Bai, luze engoan, bai. Baina ze pelotaka da joduen. Bai, oso ondo pilotak oso ondo gozatzen ditu, ondo sartzen du eskuan, eta txispa handiarekin atertzen zaio pilota orduen. Andoni jotzen duenean beti pilota askardoa, eta beti aurkaritzako ez da zaila pilota frontizera eramatea. Errestuetan ere bai hori lehen komentatu duguna, eskertien efektuan hori ere bai azkenean errestuan nabaritzen da pilo bat, pelota beruntz bote egiten duela, behin pareta ukituta, eta normalean eskerti baten aurka entrenatzen ez baduzu, normalean partiduetan beste zailtasun bat ematen dio partiduari, eskerti baten aurkako errestuak. Jokin Gonzalezek bere herrien bertan eskerti bat badauka. Eta okerrezpanago hemen Derion irabazitakoa, txapelketa hau. Zer beitea. Zer beitea, bai. Mutiko jatorra, mutiko langilea, pilotari oso handia. Urte askotan, bai Bizkaia mailan, bai Bizkaia kanpotik jogatutakoa, eta nivel handiko pilotaria, bai Graunian, Liga Baskan. Eta gaur bai ematen diola abiadura pilotari eskerrarekin. Bederatzi eta 10, sakea Jokin Gonzalezek. Ezkerrez eraman
Arrasatek. Laugarren kuadro parean botea eginarazi. Jokoan Andoni. Denbora eman dio bere buruari aurrea hartzeko. Eta orain Naita Zabalera. Oso ondo moldatzen da eskuin ardez, airez. Atzera egin behar Arrasatek. Bolea Jokinek. Oso ondo. Bai. Oso ondo eskutatu du, oso bizi bota du. Eta tanto ikaragarria. Hortu duena hortxokoan, dejadaz. Erdiak egin ditu Markina Xemeingoak, bere herritarrak galdu egin du lehendabiziko finala. Josu Agirrea Mailoa aurretik ibili da lehendabiziko zatian, baina gero Inigo Atutxak menperatu du. Bigarren aukera Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapela herrira eramateko oraintxe du Andoni Arrasatek. Momentuz, bi tantoz aurretik da, 11 eta 9. Taren berriz zakela burra. Justu baino ondo eraman du Jokinek. Luze ezkerrez. Eta behitu zena ateratzen den pilota. Ondorien eskutik. Jokin beti defentsan. Deja da oso, no? Taren berriz. Deja da oso nabai Zabalean. Lehen da biziki tantoa landu. Pelotaka da latzak eman da. Eta aukera ikusi duenean ez du barkatu. Txapagainean dotore utzita. Bai, azkenean postura bardinarekin. Bai moztu, bai dejadak egiteko aukerak ditu eskerti batek. Eta katxardian jarrita ere, eskerti batek aukera pilo bat ditu jokatzeko. Bai txokora, Luze, Zabalera, biparetak, dejadak. Ez da iritsi errestoa. 13 eta 9. Hirugarren tantoa du zuzenean Sakez. Arrasatek alderik handiena markagailuan oraintxe dugun hau. 4 tantokoa. Arrasate. Era bat nagusitzen ari da peloteoan. Oin berriro, bai, Luzegi oengoan Arrasatek. Frontiz erdian jota, baino indar askorekin etorri da pilota eta nahi gabe pasatu. Lauteretik pasa da pilota. Sakea berreskuratu du Jokin Gonzalezek. Ez du aprobetxatu. Ez, hor behin pareta jota Arrasatek gerria sartuta ondo erresto egiten du eta Jokaldi egiten hasi Zabalean Naita, baina oso behera alde egin dio. bai, oso behan hartu du eta gainera ez zegoen ondo kokatuta eta bueno, agian presaka tantoak lortzeko. Eta orain 4 tantoko aldea markagailuan eta Andoni badoa aurrera. Eta bueno, hor Jokinek badaki oparitxo polita eman diola Andoniri. Jokin. Eskubiz orain Usan solokoa. Normala da peloteka da hori. Zabalera gehiegi bera egiten ari da eta bera ari da galtzen. Bai. Guztia egiten bai, tantoak politak lortuz. Abide handia emon pilotari, baina baita pilota asko feinetzen. Epailari saskia gerturatzeko esan dio. Bai, beste pilota baten bila edo.
Azken berdinketa 8 izan dugu, ordura arte beste 4 berdinketa guztira 5. Baina arrezkero aurretik dabil Andoni Arrasate. Jokoan gehiago da. Baina utxak ere berak egin ditu. Eta bizirik dago oraindik Jokin González eta saiatuko da. Bere aldetik ere tanto batzuk pilatzen. Bai, Jokin pilotaria da. Partidu asko eta asko irabazi izan ditu pilota gutxi oparitzeagatik. Eta lan hona egiteagatik defentsan. Eta Jokinek jarraituko du bere jokoan, 22 arte. Gero fizikoki pilotari oso prestatua da. Mendia ere gustatzen zaio pilo bat eta hori ere gero kantxan nabaritzen da. Menditik eta ibiltzen eta korrikan ibilteak eman dio betidanik plus hori eta fizikoki aldetik beti izan da pilotari fina, fibrosoa eta gainera fizikoa ere lantzen duena. Pelota berriarekin atera du Jokin Gonzálezek. Arrasate. Airez. Jokoan ondo. Iritsi da Andoni. Ez du behar bezala bukatzerik izan. Baina hor du. Beste aukera bat. Bai. Oso ondo biokor. Hori harrapatuko du. Osalduta. Beste bat Andonik. Lehengo tokira. Horren bai. Hor salduta eta hor. Kostatzen zaio apur bat Jokineri. Pilota azkarra torrenean eskerrera. Pelota honekin ez du ezertxo ere jakin nahi Andoni Arrasatek. Berea nahi du. Bai, azkar aldatu du. Hirutanto lortu ditu Sakez. Orain plazaratuko duen pilotarekin. Eta ikusiko dugu. Orain arteko joera berrestin duen azkeneko zatian ere. Azken laurdenean sartuko baita bera. Sake eskasa da, baina gainditu du 3 marra. Jokin. Hortxe botatakoan naita. Baina oso ondo moldatu da Arrasate defentsan. Bera. Gaur ez dut erosu ikusten Jokin kantxan. Normalean oso ondo botatzen duen jokaldia dalako eta tanto pilo erortzen dituelako biparetaz partiduetan. Baina gaur uste dut 2 bota dituela eta ez du lortu oraindik. Alderik handiena markagailuan, Andoni Arrasatek oraintxe daukana. 5 tantoko zuloa. Oain Andoni berriz apur bat atxerago jokatzen, lasaiago. Ikusten dut. Keinua zabaltzeko egin, baina barrura luze ondo Jokin. Berri bipareta eta baingoan bai. Ikusten dugu hor zelan teknika aldetik oso ondo botatzen duen, disfrutatzen du pilota. Eta bain, dudan dago, hor dago Mikelekin, bere botilleroekin izketan ia pelota bat edo beste, eta azkenean ez du pilota aldatu. Hartu du Andorin pelota, bai. Amabi eta 16, Sakez tantorik ez du Jokin Gonzálezek. Lusegi, ez, barruan, ez? Bai. Ez, betik ematen zuen barruan, bai, baina ez, pasa inda pilota, bai. Hemendik ere neriala iruditu zait. Ez duela marra ikutu, baina esoa jaso du atzeko epaileak. Hortxe
Azkeneko pelotaka da. Bueno. Zaguntzezkoa. Bai. Gora. Bai, gora. 18-12, partida gero eta urdinagoa. Horen, bai, zei aldeko tartea deko eta gainera tanto hauetan lasaio jokatzeko aukera emango dio Andoniri eta opari gehiagirik ez badu egiten. Ba, bueno, txapela herrira eramango du. Bi finaletatik bat irabazita, bueno, ez da txartu. Meritua biak ona ekartzea da. Bai. Beti dauz, Markina zemengo eskola beti dau, bai eskolarretan, bai federatetan, beti dau finaletan, final erdietan, eta horrek esan nahi dau, bueno, hor herrien nahiko ondo lan egiten dutela. Burgeratu zaio bipaketa hori 19-12. Horrek esan nahi dau, hori, ondo lan egiten dutela, bai eskupilotan eta baita sexta punta eskola ere badeko herrian. Eta, bueno, asteburu honetan izan dira atxo, izan dire finalak Markinan, eskolarteko finalak, eta nuen mordo dituzte hor, sextan aritzen direnak ere. 19-12, sake ona. Eraman du Jokinek eta gero huts. 13-19. Oso horren kokatzen da, Digo, ia bote egiteko denborarik ez dio ematen pilotari, zirzat. Baina, bueno, hori da bere jokoa eta batzutan alde, beste batzuan kontra. Eta eren bai, orain Jokin ultra gutxu bat edatera etorria zuzenean, partidua, nik uste gehien bat partidua gelditzeko intentsiniakin. Eta orain sake aprobetxatu behar du tantu batzu lortzeko edo sake rematerekin. Txapela irabazteko aukerak izan eba ditu. Orain arte ez du sakea aprobetxatu, sake rematerik ere ez. Oso nik uste nahiko joko segurua egin duela, baina orain irabazi nahi badago arriskatu beharko duela. Bestela ez dut uste irabaziko duenik, jokoa aldatzen ez badu. Eta hortan da Mikel Bendarrain. Jokin González itzuri da, haren atzetik Andoni Arrasate, eta bereara ekikingo diote horrengo tantoari. Ez du pelotarik aldatu nahi. Aurkariak ateratakoarekin segiko du. Alde handia dago, baina borrokan jarraitu beharra dauka Jokin Gonzálezek. Aztertu du, baina eraman Arrasatek. Zabalera ondo. Eraman ozta Andonik. Eta baztertu egin zaio. Tantoa urdin. Bai, ikusi zaio arriskuak hartuko zituela. Baina oingoan baztertu zaio eta ez du postura aldatu. Joan da jokaldi egiteko asmoarekin hasi da, eta ez du postura aldatu eta azkenean oingoan bai nahiko zaila duela ikusten du. Bi tanto behar ditu Arrasatek. Oso luzea, aurreneko sakea. Bai. 21 urte beteak ditu Jokin Gonzálezek. Uztailaren 2 beteko ditu Andoni Arrasateko 21. Bigarren sakea, Markina Xemindarrarentzat. Erdiko sakea da, indar askorik gabea. Jokin. Arrasate. Eta esmatzen pelotari
norabidea ematerakoan. Ez dut eroso ikusi Jokin partidu hasieratik. Normalean oso ondo sartzen du pilota eskuan, oso ondo gozatzen du. Eta hasieratik ez dut ikusi batere eroso. Txokora orain, engainatuz. Baina ederki erantzun dio Andoni Arrasatek. Zabaletik Zabalera. Orain txari da arriskatzen. Eta azkenean saria jaso du. Kantu ederra, eskerre Zabalera. Nire gutxitan ikusten da jokaldia oso erresa dalako faiatzea. Eta bueno, hor Jokinek arrisko hartu du. Eta oraindik bizirik jarraitu nahi badu bizpahiru tanto lortu behar ditu bai ala bai. Jokin Gonzalezen sakea. Indartsu sartu du ezkerra Arrasatek. Urrutetik txapara. Gutxigatik baino bai, txapara. Nik uste tanto azala. Ezela helduko Andoni. Berandu xamar ez dute duen aldatu estrategia iruditzen zait. Bai, nire bai. Nik uste nahiko berandu hasi direla beren joko aldatzen. Aurkariari bakarra falta baitzaio bukatzeko. Txaloak Andoni Arrasaterentzat. Azken sake atera du. Pelotari otea egiten utzi. Andonik. Jokin. Luze darabilte bie pilota. Tanto honetan bai, biok luze. Aukera ikusi arte, kapagainan saiatu da Jokin. Antxona bai. Arrotu Zabaletik Andonik, behera orain Jokinek, aukera parea bai dauka. Txokoan, eraman. Bigarren boten, bai. Babeitu, azkeneko tantoak arriskatzen eta batzuk faio, beste batzuk tanto, baina nik uste bai. Aurretik hasi beharko izan zuela Jokinek baino. Ja nik uste hogean berandu. Ikusi izan ditugu endino markadi honekin buelta emateko partidak, baino asko arriskatu beharko du eta utzik eginez. Sakea Jokinek. Arrasate. Oinetara. Eta beste bat. 16 eta 21. Beste 6 egin beharko lituzke irabazteko. Tarte hona dauka. Bai, oraindik tartea du Andonik eta horreatik ondino lasai, baina bueno, beste tanto pare bat lortuta 18. tantoan ja. Sake ona. Horrezare. Airearen bila Arrasate. Nik uste amaitu nahian dabilela. Baina biadura handia eman da. Asko zabaldu du. Kanpora. 17 eta 21. Lehen da biziko partidan galtzaileak 16 tanto eginda bukatu du. Bigarrenean 21 eta orain ere gutxienez 17 baditu. Ikusiko du bain, Andoni urduri jartzen den edo. Erantzun ona. Jokin. Arrasate, oso luze. Aukera Jokinentzat. Aukera. Bipareta, tanto. Eta tanto. Lau tanto jarraian egin ditu Sansolokoak.
Eta hortxe ditu goraetan bere klubeko lagunak eta familia ondino pentsetan lortu alduela eta 18. tantoa, 3 tanto baino ez oraindik. Bai. Baina jokatzeko modu aldatu duenetik, tantoa bere alde hasi dira lortzen. Nik uste bai Jon Gartxian kasuan bezala estrategia batekin etorri dala, baina batzutan estrategia horiek aldatu behar dira lehenengo tantotik gainera, batzutan, Sake ona, eraman Arrasatek makurtuta. Ez du, baino bai. Jokin González, oraintxe hasi da agintzen, pasa, Luzegi, Emeretzi. Bost tanto jarraian egin ditu Jokin Gonzálezek, eta estu eta larri dabil orain. Etoen kontuz, pilotari bizia dandoni, baino normalan pilotari biziek nahiko urduriak dira, nahiko orduen igual urduri jartzen da, ematen dio pilotari eta ekatzen bat egiteko aukera. Osta. Iritsiko alda, bai. Bai. Aurrean Jokin egutzi, Arrasate. Hortxe du, botera lasaiago jokatzeko aukera. Guts ordea, 20-21. Zelako finala ikusten edigaren, bai. Hiru finalak. 6-8 partzial honetan, lehen da biziko idurak Jokin Gonzálezek egindeko tantoak izan dira, baina orain aurkariaren utzez baliatzen ari da. Oain ikusi du Jokin keinu bat egiten, txamar bat eltzen, eta nik uste igual kolpe bat edo hartuko zuela. Eta baino konfiantza oso zibiliko da orain. 20 banakoaren bila, aurrean utzi du errestoa, Jokin, Arrasate, bukatzera joango da. Hortxe dauka pelota ona. Puntu zorboterekin. Beste aukera bat Markinarrak. Txokotik txokora. Eta bukatu da. Azkenean ez du iraultzerik izan markagailua. Jokin Gonzálezek eta garaipena Andoni Arrasatek lortu. 21-14 aurretik ibili da, baina gero gorriak ikusi ditu txapela eskuratzeko. 6 tanto bata besteren atzetik sartu baitizkio Jokinek eta harrapagatzeko zoriak gelditu da 20-21. Azkenean 22. Andoni Arrasatek egin, txapela Markinara eta azken finala ikusteko berehala itzuliko gara. Gontzal Uriona Barrenetxea Munitibarko aurrelaria alde batetik, Jon Legorburu Galdakoztarra bestetik. Pelotari zaharrenak denen artean hauek dira, 24 urte dituzte, aurten beteak Legorburuk, udaran 25 egingo ditu Urionak. Sakez egiteko asmoa izango zuen Urionak, baina airez ez ustean errestatzera joan da aurkaria. Azkenean tanto korri, baina ez dakit. Xabier Santamaria askotan ikusteko moduko jokaldia izango den airearen bila joatea sakera. Eskuz banakakoan gero eta gehiago, baina lauterdian, ez da askotan ikusten, baina Jon Legorburu, Legorburu badaki jokatzen lauterdian, artista da lauterdian, eta nik uste joko askarra ingo duela. Aurrean duenean mugituko duela aurkaria, eta berari interesatzen zaiona da joko askarra egitea, Urionak teknikoki oso pilotari ona da. Fizikoki ere bai eta defentsa handia dauka, orduen mugitu barko du. Irabazi nahi badu berako daki mugitu barko duela Uriona. Azkenean Gontzal eskuz banakako pilotaria dela esango nuke. 4 urte daramatza jarraian jokatzen Euskal Ligan, elite mailan. Lehenengo urtean Jaranoren kontra galdu zuen, bigarren urtean irabazi zuen Bermeoko Gaztadan kontra. Azken urte bietan, Santxon kontra irabazi eta urten
pasan urtean barkatu, Rezustan kontra galdu zuen Urionak. Orduan, eskuz banakakoan Euskadiko pilotari hoberen tartean dago. Eta hori badaki Jonek, eta horregatik ikuste joko azkarra ingo duela, bere jokoa. Eta bueno, Jonen inguruan, aipatu barra dago, oso piloturi arriskutsua dela, oso azkarra fizikoki ere oso ondo dagoela prestatua. Eta bueno, pasan urtean kluben arteko txapelketan Urbietan kontra irabazi zuen finala. Eta Urbieta niveleko pilotaria da, afizionatu mailan, beraz partidu honetan eskuz banakakoa izango bazan, nik uste agian igual favorito Uriona izango zalargi, baina hemen ez dut ainak ikusten. Oso ona, sake errematea, iritsi bai, baina ezin bertatik bildu, 2-1, Legorbururen bigarrena. Bai, horagian molestatu kositzaioan altabosea hori, pini barko dugu. Ordain epailea mugitzen, badazpada. Nahiko kontrakantza zabala du frontoenek, baina badazpada beti ondo dago. Legorburu, ez dio bote honik egin, baina ere ondo moldatu da sakatzeko. Bai, sakatzeko nahiko estilo arraroa deko, boten dia ematen dio pilotari beti, eta batzutan hori gertatzen zaio, ez? Boten antu emateko eman da, ez dela moldatzen. Jokora itzultzeko denbora izan du Urionak. Kanpora, txapagainean jodu. 3-1 erritmo bizia izango duela senior mailako final honek. Argi dago lehen da bitziko 4 tanto hauek ikusita. Bai, Jonek bere jokoa egingo du, Urionak mugituko du. Eta horrenak kontra, bueno, Jon atxean mantentzen hasiko da, seguru. Eta gero aurrean duenean amaituko du, baina gehien bat Urionak oso ondo defendatzen du. Amaitzen agian kosten zaio apur bat gehiago, baina defentsan ikaragarri jokatzen du. Eta bueno, aukera duenan ere, erasoan ere ona da. Sake ona, errestuan txukun Uriona, zabaletik orain Munitibarkoa, bertara bota dio ezkaraidez Legorburuk, aukera orain Gontzalentzat. Zan beharra dago Legorburuk ez zuela semifinala jokatu, Ugartek ez zuelen jokatu, trinketeko txapelketa bat jokatzen ari izan. Iner Ugartek, trinketean, hoberentarikoen artean dago, eta justu zeukan ora baino txapelketa potente bat, eta ezin izan zuen jokatu lauterdiko finalerdia eskugo minekin eta ibilizalako, eta Legorburuk zuzenean pasazan laurdenetatik finalera, eta kontran Urionak finalerdietan oso partidu gogorra jokatu zuen López Alderen kontra, Kodiako pilotarien kontra. López Aldai, Urionan antzeko pilotaria da, oso defentsa ona du, ez du pilotak oparitzen, eta naiz eta 35 urte izan, 22 irabazizien Urionak, berez kostazitzaioan, irabaztea. Berdinketaren bila, luzegi izango ote da, bai. Luzegi, bai. Indarra hundiegia eman dio pilotari, eta laugarren tantoa izango da. Legorbururentzat, errestoan aritzea egokitu zaionean, lehen da bizikoan airearen bila jodu, beste bietan keinu egin eta gero berriro atzera, beraz, lehen da biziko tantu hauetan presioa sartzen ari zaio aurkariari. Eta hortxe ikusten dugu Botiro lanetan, Mikel Larunbe, Osken denboraldian nahiko ondo ibilten ari dana. Hartzeko atzelaria. Bai. Eta herrikoa, Laguna. Eta hor Jon laguntzeko asmoz Botiro etorri da gaur. Eta Urionan Botiroa aite da. Beti aite alboan du, ontzal, eta seguru nago nahiago duela aita eduki entratzailea baino igual lasaiago jokatzen duelako, edo ohitura hori duelako, nik beti ikusten dut aita
CMA alde batetik bestera, fronto batetik bestera. Eta, bueno, batzutan nire ustez botilleroak egin behar duena da pilotea lasaitu azkenean entrenamenduak dauz lan teknikoa lantzeko eta bueno, jokaldiak lantzeko partiduan botilleroak egin behar duena da pilotea lasaitu edo barrutik ikusten ez duena azaltzen. Oso justu sartu da hori. Bai, justu, bai. Baina tanto izan da. Abiadura ikaragarria zeraman pilotak. Hiruko marra gainditu du. Eta ez du Legorburik itzultzerik izan. Atzean gelditu da orain. Sake bizia izan da. Uriona. Txokoan luze. Tanto. Bai, Uriona hori biliko da, tantoa lortzeko nahian edo eta aurrean ekuiteko gero pilota. Eta, bueno, bi pilotarik fisiko aldetik ondo dabiz. Eta prestatua dauz, orduan bakoitza bere joko egingo du eta ikusiko dugu nor lortzen duen 22 lehenago heltzen. Derioko udal pilotalekuan gaude, Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketako finalak ikusten. Kadeteak, gazteak, 22 urtez azpikoak igaro dira guztiak, orain nagusien mailakoa ikusten ari gara. Uriona Barrenetxea eta Legorburu aurrez aurre. Ederra eskerka da. Eta hemengoan behinigo pilota polita eta hor ikusten da Humbertok bererena ondo egin duela. Lau partietan ez dugu ikusi pilota biziegerik edo motelegerik. Hor usta sartu da, baina kanto. Zorte ez egindakoa, Botela Ester nola edo ala. Behatz puntekin eramatea lortu du. Txapa gainean gelditu da, ia poterik ez dio egin Legorbururi. 4-0 partziala erdietsi du Munitibarkoak. Eta bueno, lehen komentatu duguna presidenti aldaketana. Carmelo Navarreta sartuko da presidente bezala. Eta zuk ondo ezagutzen duzu, lau urteia da zurekin frontoi batetik bestera komentarista lanetan. Eta orain, bueno, presidenti modun. Eta bueno, pelota mundukoa. Gazteetatik ibilitakoa, bai pilotari aficionatua, gazte bai debutatu zuen. Teknikaria ere bada, bai txikiekin, bai nagusiekin. Bizkaiko hautatzailea izan da azkeneko 4 urte hauetan. Eta horretaz aparte ere Frontis enpresa ere sortu eta bertan ez dakit partiduren bat edo jokatu zuela uste dut, baina gehien bat atxetik ibili da partiduak mugitzen eta danak kudeatzen. Beraz, gero be komentarista lanetan 4 urte jarraian, ez dakit pilota munduan zeo zer ez duen danetarekin dago, Carmelo, ez dakit. Bai. Dut ezagutzen. Afizionatu mailatik ezagutzen dugu, pelota jokatzen zuenetik, debut egunean ere dola gutxi Artxibora jo eta orduan gogoratu nintzen. Neroni izan nintzela debut egunean. Bai. Urte asko. 19 urtekin uste debutatu zuela edo... Bera ondo gogoratzen zen, noen kontra, non eta noiz. Bai. Pasan azten egun ginen Federazioan etxe egiten eta Fernando Castro ere lankideak bera bazekien oso ondo, noren kontra, non. Eta bueno, nik ere badakit Asegartzeko lehen da biziko sakea Carmelo egin zuela, hori bai badakidala. Zeina berdindu du Legorburuk. Azkena sakeri esker. Erdian utzi du gantxoa. Ez du aprobetxatu Urionak. Atzera egin behar orain. Legorburuk aurrea. Gantxo polita. Osta, baina barruan, Bai. Nola edo ala indarra eman dio pilotari eta suertez gelditu zaio Zabalean 7 eta 6. Bai, lehengo tantotan kesaka dabil Gontzalez dakit gualtako gehi jarri duen edo ez dabil eren oso eroso, baina printzipioz aurretik da 7 eta 6 eta tanto oso biziak, Oso biziak. Pilota aldatu du.
Sake bana lortu dute orain arte, sakeri esker. Uriona. Keinu egin du Legorburuk aurrera jateko asmoarekin. Aurkaria engainateko asmoz, baina botez errestu egin du. Eta horrein jokoan ganak irditzen da, bakoitzaren joka zein dan, Oso ona, tanto. Ederra. Tanto guztia izan da ona. Bai, oso tanto polita, azkarra, bizia. Eta hor eskerrez oso abila da Jon. Eta bueno, Jon Kerman Galarzakin eta urte asko eman ditu jokatzen, gehien bat jubinietan ibili ziren oso nivel honean. Eta bueno, hor Galdakon ere badira pilotari batzuk kuadrilla ederra nivelekoa. Eta bueno, pasaren urtean direktiba aldatu zen, orain dabil uste dut presidenten ari dan Anartz Ajuria pilotari hoia ere osartuta dagoela. Eta bueno, hortxe dira ere jende gaztea orain klubean, adizkide pilota elkartean. Eta hemen ikusten dugu Mikel Larume Botilleroranetan eta Jon Legorburu finalean. Eta bueno, adizkide klubak beti egonda, klubakoak egon dire beti finaletan, finalerdietan. Eta bueno, horretaz aparte garrantzitsuena da umeen, ez da eskolarteko txapelketetan ere pareja desente dituzte apuntauta. Ume desente dituzte eta hor ikusten da teknikarien lana. Eta bueno, Galdakao bezalako klub batek urte asko egondana hor goian eta hor mantentzea ere ez da erraza beti daudelako boladak, baino hortik atera dira, bueno, Carmelo bera, Oier Zeharra eta aficionatu mailan pilotari askok. Ez dakit profesionaletan beste Mikel Larun bere, baina beste bat ere ez dakit. Elezkanotarrak horiek ez? Elezkanotarrak ibili ziren bai Zaratamo kluban, bai adizkide kluban. Urte batzute ibili ziren hor Mikel Etxegia entrenatzaile bezala adizkiden eta hor ibili ziren berarekin bai Daniel, bai Ander eta baita Mikel afizionatu mailan eta hortik atera ziren atera zituzten Bizkaiko txapelak, bai Herriartekoan, Bizkaikoan eta Euskadi mailan ere bai. Eta bai urte batzuk eman dituzte hor Elezkanotarrak eta adizkiden kluban. Eta Markinas Xemeingoak bezala, bi ordezkari izan dituzte gaur finaletan, lehen da bizikoak Gaizka Karregaldek irabazi egin du bere finala, beraz, bigarren txapela lor dezake Legorburuk, klubarentzat, 8 eta 7 aurretik da. Gora, oso gora, bai, errestoa. Indar askorekin, baino gora. Bigarren tantoa sakez, Jon Legorburuk. 24 urte ditu, aurten beteak, aurkariak ere 24 ditu, baina aurten 25ekin amaituko du urtea. Eta bueno, Galdakaon ez dugu aipatu, baino adizkide aparte badau beste klubi, beste bat eskuplotako Ormabi deitzen dena, eta bestalde Galdakaoko palaen lagunak, beraz herri txiki baten pelotako 3 klub dauz. Hor ikusten dugu dagoen afizioa eta lan egiteko gogoak handiak direla Galdakaon. Ederra orain. Bai. Ezkerka da. 8 eta 9 Orionaren tantoa. Eta beste pelota bat nahi du. Bai. Aurrekoa uste dute probatuko duela eta ia. Epailari eskatu dio. Eta berela jakingo dugu. Berria den edo beste bat dela uste dut. Bai, beste bat. Probatzen ari da Jon. Eta bueno, epailea bera Aitor Briongoz Galdakostarra da. Eta Ormabi klubako delegatua. Hor txapelketa potente batzuk antolatzen dituzte bai veteranoentzat eta baita bigarren niveleko pilotarientzat, esan genezake. Eta bueno, oso funtzio garrantzitsua da eta federaziotik ere oso pozik gauz Ormabiko klubarekin. Beti ikusten ditugulako, primerentzako txapelketa pio dauzela, baina bigarren mailentzako txapelketa gutxi. Osegi. Aidearen bila joan da orain, Legorburu, bigarren aldiz.
Bizkaiko pilotari askok parte hartzen dute Ormabiko txapelketan, baita Gipuzkoatik etorritakoak ere, Eibarreko pilotari batzuk ere etorten dira, eta Durangaldetik, eta bueno, hor lan polita egiten ari dira Ormabikoek. Aurrera pauso batzuk egin, gero atzera Legorburuk eta eraman ezinik gelditu da azkenean atzean. Bederatzina. Bueno, nahiko nivel auta zieran. Eta, bueno, ikusiko dugu gero, baino... Goita bi azpiko erantxera, tanto nahiko askarrak izaten ari dira. Gazteanak partida luzeagoak izan dira. Bai. Zake ona, azpitik egindakoa, eraman Legorburuk, aukerakoa bukatzeko, baina ez tornatu, oso itxatxitatzi joan, gero bai ordea. Oso ondo. Haute hartu du Ormanen kontra jota Legorburuk. Hirugarren tantoa jarraian egin du Uriona Barrenetxeak. Hortzokoan utxitakoa oso tanto derra hartutakoa Urionak. Eta nahiko askari bilida jon, baina ez da heldu. Hamar eta bederatzi. Aiaren bila doa, eta ondo sartu da. Urionak zabaldu. Menpean daka aurkaria. Airez Legorburu. Bipareta, baina aukerako pelota utzi dio. Besoak akotu ze ondo. Amarna. Seigarren berdinketa. Ez du indar handirik emon pilotari, baina oso ondo gurutzatu bai, eta ikusten dugu besoak akotuz, zelan sartu duen txokora. Eta txotze horregin, eta paretan, eta Urionak ezin izan du eraman. Gora bera, dirik gabeko finala doa. Orain bat aurretik gero bestea, baina aldeak oso txikiak izan dira markagailuan. Legorburuk berak aterako du. Eta azkarra da, orain arte partida. 20 minutua orain beteko dute. Azkarra izan da restoa. Bai, eramateko pelota zen eta ez du eraman. Hirugarren tantoa Legorburu sakez. Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketako finala jokatzen ari dira. Senior mailakoa Gontzal Uriona Barrenetxea eta Jon Legorburu. Unitibarkoa lehen da bizikoa. Aldakoztarra bigarrena. Errestobea izan da hau. Airez sartu da aurrean ala ere, baina ondorengo pelotaka da txarra. Bai, beste oparitxo bat, bai. Lehen hiru tanto jarraian egin ditu Gontzalek. Orain Jonen txanda da. Mabi eta Mar. Eta sakea aprobetxatuko du tantu guztietan. Badakiela gero sake errematerekin ausarta dela, badakiela sartzen eta saiatuko dela hortan. Esai interesatzen gaurko partidua luze jokatzen eta saiatuko da beti duenean. Beitu, Uriona oleaz. Ez da, agian luzegi, agian pasa izango zen. Baina, bueno, hor egonda erabaki hartua da eta batzutan bakizua. Hortxe ikusiko dugu. Nik uste pasa izango zela. Bai, nik uste baitz, Lauterdian eman du goitik eta nik uste pasa izango zela, bai. Horreneko aldiz, airearen bila joan da Gontzal.
Orain bote egin zain gelditu da. Aurrean utzitakoa, Legorburu. Uriona. Ondo, Jon. Kanpora. Gutxigatik baino bai. Kanpoan. 11 eta 13. Sake eskuz aldatuko da. Bere pelota eskatu dio. Bai. Asko zerosoago sakearekin denean Gontzal. Bai. Errestatzea egokitzen zaionean baino. Eta urduri ikusten dut Gontzalen aita. Ian da zuzenean Saskira eta Gontzalek esan dio ez berdina, pelota berdinakin jarraituko du, lasai. Normala. Askotan gertatzen da kanpotik ikusten duzunean pelota borroan zeuzenean jokatzen, baina urduriago zeuzela. Bere burua saldu du dejadorrekin. Legorburu. Kapara. Erresto airez jo dau. Eta gero horrez du aprobetxatu Urionak egindako dejada. Eta bueno, gero oso ondo gurutxatu du, tanto asan igual. Edo erdi tanto gitxienez eta baino gehiegi arriskatuta. Baina bueno, arrasaten antxera Jonen joka hori da eta ausarta da eta jarraituko du lanean bere jokoan. Beti goratzen dut dela urte batzuk Urujo hasi zanean debutatu zuenean lehen urtean esan zuela nire joko hau da, eta hola jokatuko dut eta batzutan irabaziko dut eta beste batzutan galdu. Eta ditu, txapel pilo bat irabazitu. Aurtengoa ez. Aurtengoa ez. Sorte txarra. Aspaldiko partez. Nafarrik ez da izango finalean, 1977an, Krespanago azkeneko aldiz. Jokatu zuten bi bizkaitarrek, Nafarrik gabeko finala, Gorostizak eta Garziarino laugarrenak. Eta urtean bizkaitar batek eta Gipuzkoar batek jokatuko dute. Besteak beste, hiru jo min hartuta egonda. Iripo izena dipatu ditu. Eta Irribarriak kanporatu ditu Olaizola bigarrena eta Bengoetxea seigarrena, bi Nafar ilustre. Bai. Bila doa eta bai. Oinkoan bai. Oinkoan ausarti eta oso ondo gurutxatuz, tanto derra, Urionak lortutakoa. Zazpigarren berdinketa. Errematean gehiago saiatu da gaurko finalean Legorburu. Bai. Baina berak ere, aidez, tantoa bukatzen badakiela, erakutsi du. Eta hor Mikel Larunbe ikusten dugu ura eta Okoriusa Joneri emoten eta hau profesionaletan bai egin aldala uste du, baina afizionatu baian ez, eta horretik altxatu da Urionen aita eta arrazu guztiagaz denbora askatu behar da atxeden hartzeko edo ura hartzeko, eta horretarako tanto auki behar. Urionaren sakea, ezker hormarekin nahastuta. Urrutitik sartuko da Legorburu aidez. Efektu eman da, kontuz. Ara. Zelako dejada egin duen orengoan Jonek. Bata efektua bestea gehiago. Ikusgarri izan da. Eta horren bai, denbora askatuko du uste dut. Bai, horren bai. Amalau eta 13. Sakea maiz eskul aldatzen ari dira. Bai. Orain Jon Legorbururi egokituko zaio pelota jokoan jartzea. Eta beti ere abantailatxoa badu. Izan ere, sakea hartzen ari diren bakoitzean, bizpairu tanto egiten ari dira. Horrez paradrapo purgo gehiago ipintzen ari da Jon. Baina, bueno, ez dut uste problemak ikudunik. Eta orain di, bueno. Tantu batzu gelditzen dira. Eta orain di partidua aurretik. Partidu luzea dugu aurretik. Eta, bueno, frontoian jendea mantentzaz da erraza, lau partidu dire, beste ekitaldi ere badauz hemen Derioko herrian.
baina bueno, itxur oso dago eta urtero jendea badator frontoira. Eta nik uste horregaitik udaletxea pusik egoteko arrazoi baditula. Eta bueno, espero dugu jarraitzea Derioan, eta Derion beste herri baten antolatu behar. Legorbururen sakea. Aire sartzeko aukera paregabea. Tanto. Bai, ondo agiatu da, baina azkartzekoan. Bai, oso azkartzekoan eta iritsi da, baina ezin pelota hori. Eta hemen dugu Iñaki, gure mopako arduraduna. Arratsaldean egon dana ordu bete mopa pasatzen, frontoia ondo egoteko, eta mopa horiek gainera likido bereziren bat edo badute, mopa hori aldatzen dugu egunera aldatzen da, egun bakarrerako erabiltzen da, eta frontoia oso garbi uzten du. Eta bueno, gaur egun frontoi askok dute mopa gorri hori. Sakea Legorburuk, eta huts Uriona. Errestoan nahiko motel. Bai, nahiko errestatzaile una da Uriona, gehien bat eskuzbanakakoan, gehiagotan ikusi dut, baina lauterdian gehiago guztien zaio, Errestoa gerria sartu eta errestoa frontizera eramatea. 5 tanto sartu dizkio Legorburuk. Eta Legorburu aurretik. 3 tanto ez dira txarrak garai honetan. Airearen bila orain Gontzal gaizki. Gainera torre zaio pilota eta ez du erreakzionatzeko denborarik izan. Baina ez da seinale ona airearen bila joan behar izatea. Seinale atzetik bat ere eroso ez da bilela errestoan. Bai, ez dut ikusten Gontzal bere jokoan. Eta bueno, igual gauzaz berdin probaten eta undino aldea du Jonek, baina undino partidua dau, beraz lasaitu behar da eta jarraitu lanean. Berriz ere badoa. Horrengoan bai. Aztarte egin zaio, baina atera du pilota eta tanto berak egin. Bai, eta normalean Jonek faiatzen ez dituen pilota faiatu duen. Aiz nahizko ondo moldatzen da. Azkenean beti jokatu, badara 3 urte jarraien uste dut elite mailan, Bizkaian jokatzen eta elite mailan 8 bikote baino ez dauz eta nibelekoak danak eta din aurrez aurre jokatzen du. Binakako txapelketan berez joko handabil. Eta beti danik ez, juveniletatik igual agian indar pitin bat ere falta zaio, baino hori konpensatzeko oso ausarte da aurrian eta normalean aurkariei gauzak nahiko zai pintzen dizkio partiduetan. Luzea izan da lehen da biziko sakea, bigarrena oraintxe izango du Gontzalek, garrantzia handia izan du, aurreko tanto egin izanak berarentzat. Bai. Bestela 18 eta 13 aurretik hartzeko arriskoa zuen Legorburuk, orain 4 eta 17 daude eta sakea berak du gainera. Eskubiz erantzun dio, ezker hormaz lagunduta Legorburuk. Uriona. Botera ezkerrez. Legorburu. Bolea Urionak. Pilota hau basua da, Urionana baino. Eta nik uste pelotanekin ez dagoela eroso Gontzal. Betu deja eta ia boterik ez du egiten eta orain. Ona gantxoa. Bai. Aurrean nazteko pilota da. Aurrean jokatzeko eta badaki hori Jonek eta sakea duen bitartean aprobetxatuko du. Eta beste denboratxo bat orain. Eta uste dut beste bat, baino saiola gelditzen. 18. tantuan gaudeta. Partido luzea ez da izaten ari, 31 minutu oraintxe bete dira.
baina Jon Legorburu atzera eta aurrera ibiltzen da, beti airearen bila eta horrek nekea eragiten du. Bai, la pilota oso kirol intentsoa da eta lauterdian gehiago. Ez da agian futbolean bezala, ez ditugu pilotariok, ez ditugu igual 10 bat kilometro egiten, baina igual 6 bat bai eta gainera 6ak ikusten bozu abiadurako media bagian igual danak. 15 edo 20 kilometrotik gorakoak orduan esfortzua antzekoa eta batzutan handiagoa izaten da. Gehien bat errekuperatzeko gehien bat esfortzu hauek intentsoak eta hor nabaritzen da aldea. Beste kirolekin konparatuta. Lau tanto gozo ditu zakuan Jon Legorburuk, beste lau falta zaizkio bukatzeko eta Bizkaiko lauterriko txapela irabazteko. Ondo erantzun du orain Ezkerrez. Pasaren urtean baino ustot lau pilotari gehiago parte hartu dutela urten. Eta bueno, ja mantentzearekin ja nahiko lana da. Banakako txapelketa dalako eta urten 235 pilotari parte hartu dutela txapelketa honetan. Eta laugarren urtea izan da goraka joan da. Eta ikusi barko dugu hurrengo urtean data berdinetan antolatzen dugun, agian mugitzen dugun, ez dakitu hain dana berriro mahai gainean jarri behar dugu, dana aztertu, lau urteetako lan aztertu eta ikusi txarto egin diren gauzak edo esain ondo egin diren gauzak hobetu eta badauka Carmelok hor lana egiteko lagunduko diogu. 15 eta 18 azken tantoa Urionak egindakoa izan da, bizirik dago oraindik Munitibarkoa eta hori barieztatzen saiatuko da. Hemendik aurrera, azken txampan sartuta daudenean. Ope luzea egin dio, frontesera gerturatu du. Ona, entzoa. Oso ondo Uriona. Baina hausart jodu, errematearen bila zalantzarik egin gabe. Bai. Arki ikusi du eta ben ikusten dugu aurrera joan da, oso ondo. Eta indarrez eta ezin hobeto. Duda-mudan ibiltzea da txarrena. Bai edo ez edo bai. Azkenean Juan Ezkero ere. Konfiantza gehiagorik gabe. Eta horrelakoetan arrakasta urruti izaten da. Oraingoan ordea, Zirte Dozart. Joate erabaki du eta bai ondo bukatu ere. Eta gerturatzen. Gontzaren sakea. Legorburu jaso eta berriro airearen bila, oraingoan txokoan utzi, igarri egin dio Jonek. Nahi gabe hor. Legorburu bihurritzen alegin du, Zabaletik gurutzatu. Pareteekin nahi eta efektu eta guzti. Haze utxe egin duen gero, eta handiagoa Legorbururena. Oin ikusten egare apur bat nekearen ondorio. Agian nekatuago Legorburu bera. Bai, azkenean pilota guztietan pilota bakoitzan esfortzu gehiago egin behar du Urionak baino. Eta partida maieran nabaritzen zaio, ez? Aspaldiko partez, berdintzeko aukera izango du Gontzal Uriona Barrenetxeak. Eta arratsaldeko partidu guztiak parekatuak markagiluan behintzat bai. Kadeteen 22 eta 16 amaitu da, baina parekatua izan da. Bukaera aldera ies egin du irabazleak. Bigarrena 22 eta 21, hirugarrena 22 eta 20, eta hemen ere galtzaileak tanto asko egin ditu. Uriona, Legorburuk Zabalean utziko dio, eskubiz hormin egin dezake. Ederra gantzoa. Gainetik pasako du, tanto. Oso ondo defentsan Gontzal eta bain bizirik berriro partidan sartuta. 8. berdinketan kaneka eginda dago Jon Legorburu. Ez dakit mina, ez nekea. Oin pasa barko dugu mopo barriro eta
Epaileak lagundu dio, Bai. zutitzen. Bai. Dino lautanto bioi falta zaie, baino Aitor Briongos eta Markel Zabala dira. Gaur hona Deriora epaile lanak egitera etorritakoak. Markel ere Aitorren antzera epaile lanak aparte utxita ere, bueno, Lesamako pilota eskola kudeatzen du, bai begirale bezala, bai koordinatzaile bezala. Hor egoten dabe bai Lesamako txapelketan antolakuntza lanetan, eta bueno, beste mutiko gaztea, langilea eta pelotazale eta pilotari hoia be bai. Uriona, 19garrena, paretaren kontra lortu, 19 eta 18. Hobeto bukatzen ari da Muniti Bartarra. Bai, asmatzen ari da. Eta hortxe, 19 eta 18. Tanto bat aipatu dugu, oso garrantzi handikoa izan dela, 17 eta 13 zikoa zela, biek izan dute bukatzeko aukera, azkenean 14garrena Gontzalek egin du, baina 18garrena aurkariak egin izan balu, psikologikoki gogorra izango zen Muniti Barkoarentzat. Aideren bila, bai. Gero pausa bat atzera. Uriona, egor buru Aidez. Nik uste pilota hau pisutsuagoa dela, eta Joneri, bueno, gehiago kostatzen zaiola, ez, pilota sartza. Edo nola sartu da orain eta... Oain behartuta, nekatuta, eta ezin, Joan. Gontzalek gune hau aprobetxatu beharra dauka. Bai, Jonek ez badu tanta lortzen, sake hartzeko eta apurbet azkeneko atxedena eskatzeko, Gontzalen erritmoa apurtzeko nahian, zaila juiko du finalera bastea. Larri dabil, egorburu bai, nekatuta. Buelta eman ezinik. Arnaz estuka. Lasaiago ikusten ari gara. Gontzal Uriona. Baina oraintxe du bukatzeko momentua. Aukeraren bat eman ezkero Joni. Arriskuan jarriko du berriro. Txapela. Gontzalen sakea. Aztertu egingo zaio. Eraman Legorburuk. Bipareta indartsua. Ez da iritsi. Etzen erraza. Erdi aldera atera da, baina azkarra indartsu zetorren pilota hori. 18 eta 14 joan da irabazten Jon, ez da? Bai. Eta behitu, 21 eta 18. Azkenekoaren bila. Muniti Barkoa. Berrogei minutu oraintxe. Azken finala jokatzen hasi direnetik, bukaeratik gertu gaude. Ez da iritsiko, sakez egindakoa izan da azkena, txapeldun senior mailan. Gontzal Uriona Barrenetxea. Bai, nik ez nuen ikusten Uriona favorito argi, Biok aukerekin ikusten nuen, eta bueno, azkenean Urionak irabazi dau. Oso ondo amaituta gaurkoan beste partiduetan baino tanto gehi amaitu ditu, ez ditu akats batzuk izan ditu, baino ez gehiegi, eta azkenean Jonek ezin izan du, auki duen diferentzia hori, 18 eta 14 markailuko diferentzia hori horreri atekin atera, eta 22 iritsi, orduen hor 22-18 gelditu da, eta partidu gorra, naiz eta ezen oso luze izan, baino bai intentsoa, eta azkenean txapela Gontzal Urionarentzat.
Saribanaketak egiten, berehala hasiko dira. Derioko alkatesa hemen da. Estera Praiz, kiroletako zinegotzi, Nekane Aiartza ere bai. Elezkano eta Mikel Larunbe pelotari profesionalak. Eta baita orain arteko eta gaur egungo presidentea ere. Jose Manuel Fuentes, azken 4 urteetan lehendakari lanetan aritu dena eta herenegundik aurrera datozen 4 urteetako presidente berria, Armero Ariz Navarreta, pelotari izandakoa. Saribanaketarekin oraintxe hasi dira, lehen da bizi gaztetxoenei dei egin diete, Josu Agirre Amailoa, Markina Semeindarra, 14 berdinduta izan da Inigo Atutxaren kontrako finalean, baina bigarren zatian hobeto aritu da Zornotzarra eta garaipena eman dio Lagun Onaki. Galtzaileak tanto gutxien lehen da biziko partida hartan, baina agian iraupenez gogorrena eta luzeena horixe izan da lehen da bizikoa. Nitzako gogorrena eta iraupenez be luzeena izan da. Partidu oso polita, benetan polita, biok oso ondo jokatu dute eta hortxe dugu txapelduna bere txapelarekin eta bere kamiseta ofizialarekin. Txapelketako kamiseta ofizialarekin. 4. aldiz antolatu dute Derion, Bizkaiko Lauterdiko kluben arteko txapelketa. 4 eskualdetan banatu dituzte klubak, lehen da biziko fasean. Honenak iritsi da bigarrenera. Eta iaz baino, 4 pelotari gehiago hartu dute parte aurtengo txapelketan. 235 izan dira guztira. Eta Galbaea pasa eta gero 6 honenak iritsi dira gaurko egunera. Finalik estuena gazte mailakoa izan da, tanto bakar batez erabaki baita. Gaizka Karregalek irabazi du, 22 eta baita bat Jon Gartziaren aurka, irabazlea Galdakaoko Adiskide klubekoa eta galtzailea Portugaleteko Izarrakoa. Bai, horia esustekoa eman du azkenean Jon Gartzia, Portugaleteko pilotaria, eta Gaizka Karregal esusteko galante eman zuen ligazkan, aurreko txean menpean hartu urtakoan, eta baita Kamiruaga pasan urteko txapelduna. Eta azkenean final gogor ikusi dugu, eta azkenean garaile Karregal eskua ondatu egin zaio, erdialdetik aurrera, baina sufritzen jakin du. Eta azkenean saria jaso du, 22. tantoa egin eta txapela lortuta. 3. finalean ere, 20 tanto egin ditu galtzaileak irudietan duzuen mutilak. Erreakzio latza izan du gainera, oso erraz aritzen galtzen, 19 eta 12 eta 21 eta 14. Markagailua itxuratzen saiatuko zela ematen zuen azkeneko tantoetan. Ahalik eta gehien estutzen aurkaria, baina 20 eta 21 tanto bakarrera jarrita eta ez usteko emateko zorian egota. Azkenean ez du markagailua irautzerik izan eta 22 eta 20 garaipena Andoni Arrasate Markina Semeindarrarentzat. Jokin berandu hasi da pilota arreskatzen eta azkenean berandu izan da eta ezin izan dio buelta eman partidari. Izardi patxetan oraindik azkeneko finala jokatu duten pilotariak. Hemen ere galtzaileak irabazteko aukera izan du. 18 eta 14 aurretik izan baita Jon Legorburu. Baina
ez du bukatzen asmatu, eta beti gora etorrita, garaipena azkenean, Muniti barra eramango du Gontzal Uriona Barrenetxeak. Domina eman diote Legorbururi, eta irabazlea hortxe da, 24 urte ditu Jonek,